Udaletxeko osoko bilkuraren aretoan. Zerrendako gai hauek aztertzeko eta bazteko. Gai zerrenda, igual puntuz puntu joango gara, Susana? Bai. 2023ko ekainaren 17ko osoko bilkuraren akta onartzea. Ados. 2023ko ekainaren 22ko osoko bilkuraren akta onartzea. Hemen alezak gauza bateko, esateko aktari buruz. Bai, gauza batzu. Eixo, Roberto. Alkatearen eta lehenengo alkatearen, bigarren puntu betza dela. Erabateko arduraldiak berrestea, parkatu. Zein puntua da? Bigarrena. Esan horri aldean. Hogeta bigarren horri aldea da. Ai, no sé. Vale. Segi. Hori, nik aldetu nuela, zalantzatan jarri, nik aldetu nuela ia aurretik txostena ez bazan egon behar hori onartzeko. Eta, interlektorak erantzun zidan, hemen dino edala beharrezko. Eta esan gure dutena da, aste honetan bertan jaso dugula, mankomunitateko zuko jarri jasoko zen du, deialdia honetarako, bardinerako, eta presidenteak proposatu duela, ze proposamen egiten duen, eta zeren arabera, hau da, legearen zegaz oinarritzen den hori proposatzeko. Eta hori da eskatzen nuen anik, eta hori baino esan. Eta ikusteko, zelan, zuek gobernatzen duzuen beste erakunde batzutan be, hori holan egiten dela. Eta hemen, aurkeztu zen momentuen, ez erango txosten barik, ez barik, eta klago, guk ez dugu zertan jakin behar hori, Holandan, edo ez, eta erantzuna izan zen, hau lehen hauti dator, eta suposatzen dut legala izango dela. Nik ez dut esaten legala izango, ez da nik. Bidinotena da, aurkezten danean, txostena egon behar dela, edo zeusetan oinarritute. Gero, hurrengo puntuan, por asistencia a órganos colegiados, para preguntar sobre la legalidad. Nik enuen galdetu sobre la legalidad. Nik galdetu neuena, izan zen, ia legeak galdetu neutzen, kontu hartzaileari, ia legeak ez duen mugarik jartzen, presupuestoaren ehuneko honen beste, destinatzeko dietatara eta hori. Berak esan zian, ez dakiela. Erantzuna izan zen, ez dakiela. Nik enuen esan ilegala zanik, o pregunta sobre la legalidad. Eta ez dakiela, baina uste duela, ez dauela zelan arazorik, eta ez da ere, ez badau diru nahikorik, gero handitzen dela partida hori. Hori izan zen erantzuna. Eta ez, se pregunta sobre la legalidad. Gero, zigarrin puntuagaz lotuta, interbentzio bat egin nuen, eta hemen esan zitzaidan, batetik eta bestetik, pleno extraordinariatan izin zala hautzik hartu. Uste dut, kontsulta hau eginda izango duzuela agindoz, eta legeak ez duela markatzen alderik dagoenik, nahiz eta hemen, lanak esaten zenituen kontrakoa, esan duen, ez dau alderik interbentzioen kontuan, pleno ordinario eta extraordinarioen artean. Eta, idazkariak ibalde berretsi beharko dugu. Hau, interbentzioari buruz ez dago alderik pleno ordinario eta extraordinario artean. Beste gauza bat da, errogu eta galderak. Eta nire puntua izan zen, pleno horretan aitatu ziren gai guztiei buruzkoa. Esan ez erregurik, ez galderarik. Eta gero, azkenengo aipamena, honek bai, barregurea ematen didala, ez? Eta esaten duenean, berba jarraitzen du, dietekin zerikusirik ez duten gaiei buruz. Eta nik nire interbentzioak egiteko, eta nire argumentazioa egiteko,
erabiliko ditut nik beharrezkoa ikusten ditudan gaiak. Eta hain da subjetiboa, esatea, erabiltzen ari naizena, ez dekola zer ikusirik gaiarekin, ia nor dan nor, esateko zer argumento erabili behar dudanik. Eta orden, nahiko nuke, esandako guztia jasota geratu da dit aktan. Bueno, bigarren puntuen, komente basune informean, berez ez dakit informe bategaz jaskota etorri behar dan, edo ez, kontsultako dugu eta etorri behar badan, besteko guinolako arazorik informe hori. Igual ez da etorri behar, Nik bakarrik esan, galdetu ineuen. Eta bakarrik esan dutena izen da, mankomunitatean berez horrela egin da. Bai, mankomunitatea. Eta hori esan galdetzen nuena, bakarrik. Nik ez dut esan egin behar da Nikolan, Zuk momentuz eskatu zen duen. Ez, galdetu neuen. Ia beharrezkoa ez zen hori. Solicito al interventor un informe para saber si el sueldo es legal o no es legal. No. La pregunta fue, ¿es necesario tal? Igual el interventor me lo puede aclarar. ¿Fue así? Bueno, la pregunta de la que hicimos en el pleno. Eso es, sí. Igual el interventor me puede aclarar si es necesario tal. No, yo te... Nada más. Puntu honetan esan jotxuten behar badan, ekarko da informe bat, eta espada behar, ez da ekarko. Guk, klaru dekogu udaletxeko teknikariak ondo egiten da bilela bere lana, eta jasota ondo gongo dela. Ostean aspalditik soldata hau eusatea bai alkatordeak eta bai alkatak ez euri laukiko. Eta guk, antxat hartuta euren lana, ontsat ematen dugu. Informe bat behar badan, ez dago inolako arazorik ekarteko. Bai, ez que ez da behar, ni bakarrik dinotena da, nik ez dut zalantzatan jartzen ondo ez dauenik hori. Ni bakarrik esan dutena, izen da, esala kostetan ezer, zertan oinarritzen da, ipintzea eta esan dut, mankomunitatean, de hecho, holan egin da. Eta hori jartzea besterik ez, nik ez dut esan, ez gehiagizkoa danik, ez txarto dauenik, ez ilegala danik, ez beharrezkoa danik txostena. Ez dut esan hori. Txosten hori ekartzea doez, berez ez da politikarien kriterio bat. Zogotxut esan, azkenan teknikariak igual proposatu alde hori, momentuz udaletxe honetan ez da ohiko izan informea presentetea, eta informe hori ez da presenteu, orain arteko beste osoko bilkuratan, organizazinoko edo konstituzinoko osoko bilkuratan ez da lako karri. Beste administrazio batzuk beste erabatera funtzionetan deurie, eta guk beste erabaten egiten dugu zeuzek. Beste udaletxe batzutan, informeak dauz, beste udaletxe batzutan, ez. Zogot esan guk azkenen gure lan egiteko era dekogu, eta orain arteko lan egiteko era jarraitu izen da. Lehen egon dana, jarraitu egin da. Badin hotxut, konsulteko dugula eta informe bat behar badan, eta zuk ez solicitezen duen, emango datzu eta listo. Gero dietan kontu egaitik, bebai, kontsulte gendun eta printzipioz ez da inolako mugarik. Javier, en principio con el tema de las dietas consultamos y no hay ningún tipo de... Bueno, o sea... Tiene que haber un tope destinado, ¿no? Para esas partidas, entiendo. O sea, ¿hablamos del presupuestariamente o hablamos de la legalidad? De la legalidad. No, presupuestariamente. Se planteó presupuestariamente porque podía exceder el más... Yo dije, no sé si hay un máximo que se puede destinar en el presupuesto. El máximo es legal. Sí, pero yo pregunté, no sé si hay un máximo y si esto, al haber una comisión más, se ajusta. Esa fue la pregunta. Sí. ¿No? De legalidad no se habló, Entonces, ¿de qué se habla? Pues eso, Sí, de si sí, se ya. Queremos ajusta... saber Sí, si claro. el máximo y cuál es. Claro. Hay un importe, en el presupuesto hay un importe... Pero se ha calculado si puede sobrepasar eso. Se viene haciendo todos los años. Esa es la pregunta. Sí. Pues se hace una estimación. Lógicamente, cuando se hizo el presupuesto no se sabía que se iba a crear una comisión Por eso era. nueva, ni cuántas comisiones iba a haber, ni nada. Entonces, Hombre, es una nueva corporación. ¿qué es lo que pasa? Que como el pleno de constitución es en el mes de mayo o en el mes de junio, si luego se ve que se necesitan más presupuesto porque se van a generar más comisiones de las que inicialmente se han previsto, pues se hace una modificación presupuestaria
Es decir, que en el momento en el que se constituye y se crea la comisión nueva de medio ambiente, hay crédito porque estamos lógicamente en el mes de junio y todavía queda medio año y no se han gastado las comisiones el crédito correspondiente a las comisiones del segundo semestre. En ese sentido no hay ningún problema. Ahora, ¿cuánto se va a gastar en concepto de dietas de los corporativos? Que eso hasta final de año no se sabe. Esa es un poco La pregunta era si no, la pregunta más que nada yo creo que iba más destinado a ver si se iba a poder sobrepasar eso o si se había estimado cuánto se iba a gastar por crear una comisión más. Si se había tenido en cuenta eso, claro, esa era la pregunta nada más. No, eso está... No se hizo ninguna... No se hizo ninguna estimación ni se hizo nada. Una estimación es casi imposible hacerlo porque al final dependes también de la cantidad de comisiones que se hagan. Entonces, Sí, estamos pero más o hablando- menos la cosa era una estimación, hablamos de que haciendo una media de que en 2021 cuánto se hace, en 2022 cuánto se hace, en 2023, pues hacer una estimación de que teniendo una comisión más puede haber X más. La pregunta yo creo que iba por ahí, no era por otra cosa. No, eso que yo sepa no se ha hecho. Vamos, Sí. y el crédito que No. existe es el crédito al presupuesto inicial y a día de hoy no se ha hecho ninguna modificación por eso y habrá que ver si en el segundo semestre hay que hacerlo, vamos, Sí. en función de cómo vaya... Pero vamos, hacer una estimación es un poco complicado porque en el año 2021 tuvimos una serie de comisiones y plenos y en el 22 otro. Y hay crédito. Y en el caso de que no lo haya, que dudo, se hace una modificación de crédito como pasa en otras áreas y en otras, ¿no? Beste alde batetik, por el tema del pleno extraordinario, kontsulteko dugu ia legeak zer dioen asunto honeri buruz, baina printzipioz eta hemen beste udalerri batzutan egiten dana da pleno extraordinarioetan ez dago erregu galderarik eta debatera eramaten dana da puntu bakotxa dagoen gai zerrendan dagoen puntu bakotxa hor da analizetan dana. Ez da azkenengorako itxiten interbentzio bat, baizik eta puntuz puntu esan behar duzuna o esan behar duzuena pasaten da. Baina printzipioz ez dago erregu galderarik eta dinatxutena da Hori inok ez eban zalantzan jateri. gai zerrendan puntuz puntu dagoena erantzuna eman aldan neurrien eta printzipioz Pues baina, bueno, komenteko dugu Ez bai, zalantzan jarri izan ia hitzik zegoen ala ez. ez bai. Hitzik zegoen ala ez. Extraordinarioa zalako. Bueno, zu badakizu gai zerrendako puntu asko egoala eta puntu bakotzeko interbentzioak momentuan egiten direla. Azkenan, amaierarako iztea, lehenengo puntua, bigarrena eta hirugarrena, por ejemplo, lehenengo puntuan, bigarren puntuan eta hirugarren puntuan, adibidez, debate batzuk egon dire, eta hori da momentua esateko, ez da azken erango itxi behar. Debatea sortuten da, puntua badagor, eta hor da momentua. Baina zure argumentazioa hartu alduzu hasteko egiten goitik erreferentzia egin aldizkiozu goiko puntuei erreferentzia egin zuk nahi duzun argumentazioa egiteko. Hori horrez dago zalantzarik. Zu urrengoan puntu baten erabiliko doan argumentazioa horregaz lotuta doan edo ez ikusteko, balena dutik esango dutzut. Ia zuk konsideretan duzun. Vale. Eta, ya está, ez? Bai. Vale. Vale. Orduan, aprobetan duzu edo... Horrek alezek bota duzen zera kasa, modifikazioa kasa. Vale. 2023ko ekainaren 27ko osoko bilkuraren akta onartzea. Ados. Vale. Udaleko osoko bilkurak ebatzi beharreko gaiak. 2023ko ekainaren 17ko alkatetza dekretuaren berri ematea, alkateordeak izendatzea eta eskuordetzak ebastea. Bai, barri motea, komisioan. Vale.
2023ko ekainaren 29ko alkatetza dekretua berrestea, 2024ko herri jai eguna ebastea, Ados. alkatetza dekretuaren berri ematea, kreditu gehigarriaren bidez eginiko 3/2023 aurrekontu aldaketa, Barri motea bai. jasangarritasun txostenaren berri ematea, diruzaintzako indikadas finantzatutako kreditu gehigarriaren bidez eginiko 3/23 aurrekontu aldaketa, Barri monda. udalaren 2023ko lehenengo hiruhileko ekonomia goberaren berri ematea, Barri monda dago. bake epaile titular eta ordezko izateko proposamenak egitea auzitegi nagusiari, Ados. kontratazio organotzat osoko bilkura duten kontratuetarako kontratazio mailaren osaera aldatzea, Gu hemen abstenituko gara, azken baten beti bota dugu moduen ez dugu parte hartzen bakarrik gauz deinbitau moduen, orduen hor abstenituko gara. eta azkenengo puntua Zamudioko udalaren 2023ko ekainaren 30ko ekonomia eta finantzagoaren berri ematea. Barri monda bai. Erregu edo galdera badeko zu esan. Susana, galdera batzueko guzura oso pasatuko txutez Word bidez, aukiteko aktarako edo. Bai. Bueno, hasiko gara purbete konbetetan hori legegintzaldi barria dela, eta, bueno, 4 urte dekogu zela aurretik, korporazio barria dekogu, zinegotzi barriek eta ezein barriek, eta oraingoan bai alkate aldaketa bai egon dela. Orduen galderak eta erreguek ondo ziren barriek izango bat ziren, proiektu barriekaz, ideia barriekaz, proposamen barriekaz, eta horren ingeruen eztabaidatzea, ez da. Bai, eta malez, alkate horiak itzi oskuz gauza batzuk airean, eta horreri jarraipen aiten jarraitu barko dutzegu. Lehenengo gaiagaz hasiko gare, eta nola ez da Waste for Think, azken baten da aurreko lorain itzaldiko tema estrella, eta, bueno, horren ingeruan, azkenean ez dakigu zenbat alditan galdetu izan dugun gai honen ingeruan. Zelan doan proiektua, ea maitutzat jotzen dan, eta maitutzat emoten badan, non dago proiektuaren memoria. Bere maitzekin eta ondorioekin. Proiektuak amaituta dudenean, normalmente memoriak egoten direlako. Zenbatekoa izan dan gastua, eta azkenean udaletxak eginiko inbertsio osoa. Bestetik, orain aldizkarian ikusi ditugu zelan argitaratu diren datu batzuk. Oso eskasak direnak eta gainean nahiko flojoak direnak birziklopenari begira. Zelan doa datu bilketa itxita dagozan kontenedoratan? Eragina izaten ari da herritarrengan proiektu honetan inbertitutako bai diru, bai baliabide pertsonal eta materialak. Por otro lado, queda pendiente el tema estrella, ese que se vendió a los zamudiostarras, tanto del casco urbano como de los barrios, esa propaganda del pago por generación, por el cual se deduciría un porcentaje del impuesto que pagamos de basuras en base a la gestión del reciclaje que cada ciudadano hiciese. Un tema que el antiguo alcalde nos dijo una y otra vez que estaban en ello, pues bien, se ha marchado y nos ha dejado con esto en el aire. Al final, después de tanto dinero invertido, tiempo, recursos y personal del ayuntamiento, formación en reciclaje, es una pena el estado en el que se encuentra nuestro pueblo con el tema de las basuras. Contenedores que dan problemas al abrir, que se atascan, que pesan, con bocas pequeñas, unas islas cerradas y otras abiertas, sin implementación del pago por generación. Y esto no es algo que nos lo saquemos de la chistera. Creo que todos hemos visto cómo hay bolsas de basuras alrededor de los contenedores, por lo que incluso se ha generado el efecto contrario que se quería conseguir. En resumen, esto ha sido un desastre. Hau guztia ez da kontu barria, baina ondorengo galdera bai dala barria. Zein izango da legegintzaldi barri honetan udal gobernu barri honek izango duen jarrea proiektu honekiko? Zer deko zue pentseta? Proiektuarekin jarraituko da edo eta buelta bat emango zaio? Nola? Vale. Bueno, principios Waste for Think proiektu hau ustot sarritan ja berba indugula gai honi buruz, nik ustot orain arte izandako alkatea bebai. Hemen bat hartuta 2 hiru alditan egon gara, numerak bebai erakutsi deuz. Ez dakite ze dokumento deko zuen edo esteko zuen, baina udaraldizkari baten jartzeko zenbat gastatu den Waste for Thinkenean, badeko zue, zikeren datu batzu badeko zue, basatara dozue zuen revistan. Batera guzena teknikarietatik. Orduen, bueno, bide horretan datu batzuk zein behintzat badeko zuez eta mandatzu ez.
Gero bestalde batetik, badakizue Voice for Think proiektu hau, proiektu pionero bat dela, eta, azkenean Zamudio eta beste hainbat, Europako beste hainbat herri pionerak izan gara proiektu honetan, jakin badakigu bai Europatik eta Madriletik eta Eusko Jaurlaritzatik etorriko dazkuzela holango medidak bete beharrak, eta, Zamudio zentzu horretan, badau apur eta aurrera dute, ez? Proiektu pionerak ekarten deuriena da, proiektu pionerak hitzak dioen moduan pioneroa da, eta orduan dana ondo ez da urtetan. Joango gara apurbet analizetan eta kontzientzietan apurbet herrie, ikusten duguna da, gaur goizean adibidez, eskolako bidean dauzen kontenedoreatan erropak dauz, botata. Orduen kontenedoran kanpoan dauz erropak eta herrian badauz erropa botateko kontenedorak. Orduan, gotxut esan, Voice for Think proiektu honek badakite herri mailan edo apurbete gizartean aldaketa hau jartzea zaila dela, azkenan ohiturak aldatu behar dire, bai uste duguna da, bide horretan jarraitu behar dugula, legeak legeak ensegida obligeko dozku bai Zamudiori eta bai beste udalerriri recogida de residuoseko reziklaje kantitatea, ez dakit basan, hain izaneko 2025 2025-erako birziklapen tasaneko 50 izan behar da. Txodierriko komunitatetik ateratzen da urtero garbik erregaz batera datuak, eta berez Txodierrin orokorrean birziklatzen da 22, 24, más o menos. Guk analizi hori gaur herrian dugu, eta Zamudion daukagu kasuistika desberdin bat dela. Daukagu zela enpresa asko, eta gero dagoela beste alde batetik herritarrak, ezta? Enpresek egia da, baliabide gitziago egiten da hori esala horren esku birziklatzeko, eta horretan lanean gabiz bat ez be. Eta gero, bai, esan beharra dago, zelan, herritarren aldetik birziklapen tasa Txodierriko beste herriak konparatuz, ia 12 punto handiagoa dela. Osea, uste dut, 12 puntuko igoera horrek arrazoi bat dagoela atzetik, eta da, azkenean, Zamudioko udaletik egin diran kanpaina guztiak. Organikoko kajatxoa herritar guzti dauki euren etxean, organikoko boltzak egoten dira udaletxetik, horrek guztiak eragin bat dauka, eragin positiboa guztiz, eta begibistakoa da datu eta. Orduan, guk Zamudioko udaletxetik jarraituko dugu bide horretan, kontzientzia herritarrei bai kontzientzia emanez, badakigu Txorierrin be aurreratuta gabizela gai honetan, ez bakarrik Txorierrin, baizik eta Bizkaia osoan, eta jakin badakigu be orain arte alkate izan danari be bai, beste udalerri batzuk ez bakarrik Euskadikoak, informa direla, zelango edo zelan implantatu dugun sistema hau. Jakin badakigu, sarriten txartelak eta arazoak emon alde huriela, baina gu bide horretan jarraituko dugu, hemen gauz arazoi konponbidea jartzeko eta horretan jarraituko dugu. Arazoak gauzenan, konponduko dira, eta alden neurrian hobetzen joango gara. Badakigu aldaketa hau ezin dela izan 4 urtetan, badakigu lan asko daukagula egiteko, baina uste dut gure ardura eta zuen ardura bebai badala hau aurrera botatzea, eta ez bakarrik traba jartzea. Eta geuz egitxiki hau. Bai, badoz galdera batzuk dino erantzun barik, el pago por generación, ¿se va a implantar, no se va a implantar? Vale. ¿Se van a dar datos a los ciudadanos por qué no se está implantando, por qué se está retrasando tanto? Segaitik dauzen kontenedore batzuk zabalik, beste batzuk itxite, segaitik batzuk doaz txarto, hori guztiek konponduko da, ez da konpondu enpresak asabizi berbetan. Hori apurbet, hitzek ondo dauz, baina gure duguz bai ekintzak ez dauz, azken baten, 4 urte pasadire, ia 6, beste 4 urte ekoguz, ia neurriek zehatzak hartuko diren edo ez. Hori gure dagune jakin bat ez be. Bai, guk azkenan, komentu dutxuten moduen, badakigu
proiektu pioneroak zer dakarren, eta arazoetariko badakigu txartelak segaiti dauzen leku batzutan zabalik eta beste batzutan, azkenan orain arte alkate izen zana bai, azaldu izen dugu hemen sarriten, zona batzutan iziko zala, abertzelan funtzionetan zegoen, ze pioneroa da neinean, ezin da herritarre guztiei media hori hartu, eta badakizue, hainbat lekutan hasi zala iziten, ikusteko ia zelan gorantzuna dekien herritarrak, eta ber zelan jarraitu aldugun horregaz. Azkenan badakigu legeak behartuko gaituela ordaindutean bakoitzak botaten duen kantidadea edo hondakinak, badakigu hori etorko da eta gu bagabiz horretan. Gukuro duguna da, legea datorrenan bai, hori implanteta aukite. Badakigu, azkenan pastan dazkuna tamen berbain dana sarriten da, azkenan arazo tekniko batzuk abizela eukiten, eta hemen sarritan berbain da horreri buruz, azkenan, badakizue kanpoan dauzela, pilak sarriten umea hartuten deuri eta iziten deuri ez deuri funtzionetan, abizapuru eta analizetan hori parte hori, ia zelan aldogunin. Baina esan da, uste lan asko gindala eta bide horretan jarraituko dugula. Enpresak azbe kontaktuan gauz, uste dugu enpresak lan asko dekiela iteko gugaz, eta gu aldan neurrien eurek azbe bai egongo gara. Ez da lotuko. Eta itxita dauzen kontenedoreatan, zelako maitzak dauz edo, zeuzerre ja analizeta gongo da. Ia ze maitzak dauzen edo lortu badan reziklajea hori azkenan hori birziklapena ez dakize puntutara arte heltzea, azkenan hori garrantzitsuen ez da. Ez bakarrik lega datorrenean esperarak llegue eta abezi cumplimos, baizik eta birziklapen tasa hori handitzea eta herritarre kontzientza hori izatea bai. Nik uste oindala gitxi etxe guztietara aldu dela ingurumenaren aldizkari bat, eta hor, datu batzuk ikusi aldira, ez? Bebai, guk badaukagu programa bat, datuak analizetan deusenak, eta pesajeak kamioiak bebai iten deuz, eta datu horiek badekoguz puntuz puntu, zenbat reziklatzen dan, zenbat ze pisu jasotzen dan, eta, neurri horre guztia jakin behar dira, gero erabaki honak hartuteko. Guk gure politika orain artekoa izan da, datuakaz erabakiak hartzea, eta horretan jarraituko dugu. Azkenean pentsatu behar duzuena da bai, naiz eta paisajeak isla puntu bakotxetik egin, ezin dugula generalizeu isla horretara botatzen daben familia guztiek bardin botako dabela sakarra. Azkenean bloke baten familia mota diferenteak da, igual batzutan bakarrik bikote bat bizi da, beste batzutan familia ugari bat, orden ezin dugu generalizeu ez. Isla horretara gitxi gora bera botatzen dabe 50 pertsonek, orduan badakigu norberak zenbat generatan dagoen, eta horren arabera aplikako dugu pago por generación. Ezin da langorik egin norberak bere ohitura daukaz, bere bizioitura horretan bai eragin beharra dugu, azkenean lehenengo errea murriztea da, eta ezinako altu, eta azkenean bagoaz aztertzen gitxika, eta itxita dagoesan puntuak dira monitorizazio bat egiteko. Gitxi gora berako datu batzuk atara, eta datu horrekaz estimazio bat egin, eta pago por generación benetan justo bat egiteko, zen guk egiten badugun orain da, ez 50 pertsona badagoz, zati 50 batuten den guztie, horrek izango direk norbera botat dauzuen kiloak. Ze puntu erartino hori da justoa, ze batek bizipatzen badago beste baino gehiago, hori errealitatean ez da guztiz datu fidagarria. Orduan horretarako analizi sakona burutu behar da eta horretan gabiz. Ados gauza esaten duzunegaz, bai azkenean herritarrek ez dakie gauze horrek, tampoco les importa esaten moduen, hau da, salduzan pago por generación, hori da, proiektu estrella salduzan a pago por generación, ez da aplikatzen eta jentea galdetzen deu. Osa, han ido a peor esaten deu moduen. Tengo que ir con la tarjeta a echar, no me implantan el pago por generación, badakigu ez dala emetik eta datorren urterako proiektu bat, badakigu. Hori badakigu, eta uste herritarrek badakitela.
no hay avances. Aspalditik gabiz lotute, orduen herritarrek zalantza horredekiez. Vale, Eta vale. gu bai, hori da dekogun arazoa. Vale, Claro. nik uste dute, guk uste dute aldizkari kasi ia guztietan, edo zikeran guztietan espada, bilabetero, Wisfortin espada, beste antzeko ingurumenaren antzeko eta hildo horretatik doan artikuluak atara direla, eta horretan jarraituko dagula. Badakigu Pago por Generación hori martxan jartzeko jaso duguzan arazo teknikoak batez be, eta badinotxut. Espainia mailan ez dago golako sistema bat. Egiten da, Pago por Generación. Bai, egiten da, Espainia mailan Estatu maila egiten da. ez dakit, esango neuke ez, baina, bueno. Pago por Generación hau badakigu badinotzutena, hau izen da proiektu pionero bat, eta horretan jarraituko dugu. Arazoi konponbidea jartzen. Konponbide badakizue administrazioan gauzak pausuz egin behar direla, eta horretan gabi zainiz egin nuen moduan, horretan jarraituko dugu. Jaso duguz bere arazoak, baina, bueno, ez bagenduke jasoko arazoak eta dana primeran izango bazan, Pago por Generación hori, martxan egongo zan, baina. Zoritxarrez, problema tekniko batzuk egon dira, hemen orain arte izan dako alkateak be bai, konte deuselango arazoak dauzen, eta, badabiz teknikariak eta proiektuan sartuta gondan jentea, martxan, ez? Hildo beretik. Gainera, esan behar dugu Zamurien pioneroa dela, ze normalean Pago por Generación aplikatuta egon daiteke esan herriek daukien bilketa sistema etxezetzekoa da, atesatekoa. Eta hemen kontenedore bidezkoa da, sistema guztiz desberdina da. Orduan, ezin dugu espero, ohitura horrek drastikoki aldatzea eta urtetik bestera emaitza positibak lortzea. Evidentemente, kontenedore batzuk diseinatu behar izan dire zerotik, ez dozu estopako lango kontenedorerik. Saiatu zeraltzari, baina ez dozu estopatuko, azkenean espreski diseinatu izan dire, baldintza eta ezaugarri tekniko batzuen jarraituz, espertoek egin dabe, ez dugu guk egin. Argi izan behar dugu esperto eta teknikari horren kriterioa ez dela edozelangoa. Ate bat eukida dateak, tamaina bat eukitea arrazoi tekniko bateko, ez dira erabakiak horarte de magia hartu. Eta alan dabe, lehenengoan ez da onduten, argi dago, baina sensoreatan be bai aldaketak egin dira. Pilak amotak aldatu egin dira. Bagoaz, prueba error, modu egokien hartuten. Baina azkenean pionero izan da, lehenengokoan arrara da ondo urtetea. Azkenean esperimentazio prozesu batean gagoz, beste herri batzuk ez teki egulako sortea, ze guk azkenean daukagun babes teknikoa oso indartsua da, eta horregaz egiten dugu aurrera. Eta orduan bai, horretan jarraituko dugu. Erik uste dut azkenean, gure por lo menos erantzunkizuna hau aurrera botatea dela. Nik ainizek esan duzu egun batetik bestera ohiturak ezin direla aldatu, eta gure ustez, hau ondo urten ez izen da aurretik herritarrakaz kontzientziazio lan bat ez dalako egin, eta beharrezkoa dela olako makroproiektu bat ezarri aurretik herriagaz batera lanketa bat egitea, eta ez ondoren exigentzia batzuk ipintzea, holan batean etorri direnak. Orduen pentsetan dugu oso gai interesante izan dela, eta proposamena ona izan aldala, baina beti ere herriagaz batera egiten laren bestela olako gauzak gertatzen dira, gaizki ulertuak, eta gero horren ondoren pentsatu behar dugu Pago por Generación zelan egin, herritarren zalantzak zelan erantzun, eta pentsetan dugu hau aldez aurretik prestatuta egon beharko zara. Nik uste dut hildo horretatik bai, ez dakit ze punturaino, ze badinotxut hau aurreko legealdian egondako alkatea buru belarri ibili dela gai honegaz, eta nik jakin badakit herritarrekaz lan egin dela. Gitxeago edo gehiago,
baina proiektu Wisfortzin proiektu hartan egoan partida batzuk, beste Europako beste proiektu batzutan, non badagoen partida bat herritarrekaz lan egiteko. Eta Wisfortzin horretan egoan partida bat herritarrekin lan egiteko eta jakin badakit lan egin zala. Gehiago edo gitxiago, ze punturaino, ez? Azkenean erabakiak hartu behar direnean teknikoki, azkenean teknikariekaz egiten da. Ez neuke gure gehiagotan sartu, azkenean da pausuz pausu non behar diren... Jakin gure neuke zen lan egindan herritarrekin aurretik, zehaztearren. Wisfortzin hau da proiektu bat, oindala 10 urtekoa, 12 urtekoa. Baina esan duzu aurreko alkateakin zeuela lan herritar batzuekin. Oindala 10 urte edo 12 urte. Jakin gureko genuke zer egindan. Inkestak bai eran direzela aurrera, Nori? Dorretzen egin direz batzarra, eta batzarra horretan inkestak egin izan dire. Azkenean, por generazion hau implementatzeko bai, monitorizatu didan, familia batzuk monitorizatu izan dira, euren baimena gaztetik ere. Konsumo ohitura horrek apur bat aztertzeko, eta guk pesajeakaz batera, isla bakotxetik atera aldo guzan datuak, modu errealago batean estrapolatu izateko. Edo zelan ez egiteko, monitorizatu izan dira uste direla, ez dakit 12 edo 16 familia. 16 familia uste izan direla monitorizatu indirenean. Eta familia horrek, ezaugarri diferentea dauki esanez, gitxi gora bera, ohiko familia baten kontsumoa estrapolatu izan da, datu orokorretatik. Gero, azkenean bebai, bagabiz kontzientziazioan lan egiten, uste otorren ere dudala, azte klima otorren azte alopatuko duguna, eta ezin genke pentsatu, gaur egun ingurumenarekiko daukagun ikuspuntua oindala 12 urte geunkan asanik, hori ez da realista. Oindala 12 urte, bai, agenda 21 buruan geunkan, baina ez ginen konstiente gure planetak zelango egoera jasaten eban. Gaur egun orokortu mesedez, baina beste batzuk bai izen gara. Baina orokorrean eta gainera administrazio mailan bebai, ardura esan behar duen indala 12 urte eta gaur egun. Uste horretan ados nago zara. Exigentziak bebai ez dire berdinak oindala 12 urte eta ingokoak. Orduan, goltzut esan, oindala 12 urte indan indiren prozesuak hemen esteko zentsunik oindala 12 urtera bueltatzea, hori udaletxetik eta zuen lantaldetik pasatu da sarritan. Orduan, guk gure ikuspuntua da, hemetik eta aurrera, pasatan dena, ez daukagu inolako arazorik zuekaz datuak edo, behar dana, konpartitzeko, baina atxera itzultza, Nik osetxuet, nik behitu ondo ikusten dut, horretara nindoan berro egiterakoan. Ni betza dut hau, danon kontu edala, gaur daukagun, hemen daukagun eztabaida hau aberasgarri dela ganontzat, egin beharrekoa, eta bide hau izan behar dela. Eta zuk esaten dasunean Lander, ez dakit nondik ataten dugu zela datuek eta eske datuek gauza asko, horre datuek ataratzeko batzordeetan eta onartzen diren aurrekontuetatik ataratzen dira. Eta bakarrik egin behar dena da suma bat. Baina guk eskatu dugu datu horiek idatziz eta ez janko zemon. Eskatu dugu emaitzak, programa hau, esan duzu 12 urte, 12 urte ez dira, baina, ez dira. Baina programa hau zan epe baterako, epe hori bukatu zan, oindala denbora pilo bat. Eta hau dago programa bat egiten danean, beti bukaeran ebaluazio bat egiten da. Eta nik ez dinot helburu guztiak bete bat direnik. Ze bai, zu dinozune, pilotoa da, eta batzutan ez dira gauzak urtetan, eta zeizak. Baina ebaluazio hori ez da ekarri, eta zu oin onartzen zabizen hori ez da inoz onartu hemen. Eta hobeto da onartzea, gauzak, ez dira urten, ze gaitik edo agaitik. Eta hemendik aurrera danon lana da, helburu horiek betetzea, Europak edo Mariek edo Gasteizek aginduko dituen datuek betetzeko. Eta danon lana izango da hori. Eta trabak ipintzearena esan duzunean, ez dakit zergaitik dinozun.
informazioa emotea, eta guk egin duguna izen da informazioa emon, naiz eta kritika izen leiken, ez da trabak ipintzea, ze guzurrik ez da esan. Orduen, da informazioa emotea. Eta nik pentsatan dut egokiena dela, informazioa konpartitzea, konpromisoa konpartitzea, eta honek zuk esan duzu murez, gauzak asko aldatu dira ingurumen arloan, eta danon konpromisoa behar da. Eta nire aldeti, pentsatan dut, erregua hori zen behar duela. Horretan, aldaketa bat egotea, danon parteagaz, kapaz garen, badakigu, erreza estana, baina, bueno, indeigun, eta onartu digun, ez direla bete, oin, astea, ebaluazioak egitea, ez gabiz egiten pesajeak, ez, bakatu, hori programa bukatu zen, oin dala 4 urte. Hori egin beharrekoa zen, oin dala 4 urte. Ebaluazioan ez da esan, zergaitik ez da helburuak ez diran bete. Ez dira esaten bete behar, arrazoiak badauz, onartzen dira eta punto, baina ez da esan. Hori da esan ez dana. Ez guri, ez herrieri. Vale, hildo, komente osun luze pare bat, Guk ez dugu esan inolako momentu entxartu urten dani, baizik eta arazo tekniko batzuk egon direla, eta jakitun zauzie zeintzuk diren arazo teknikorik, bai etxartu ez da urten. Zeba dinotzuet, Txorierri mailan 12 puntu gorau, goaz beste udalerrietarako... Organikoan. Oker espanol. Indiran datuak estrapola dire. Bai, organikoan ez, jarri dozuna gaitik. Berez, aumento hori da batez be organiko gaitik, baina papelan, eta kartoian, plastikoan bebai, gora inda, beste urte batzuekaz konpareta egia da, 100 hori organikoan handitu indala, baina tonelada dituten badago, piso dituten badago, kopura handitu da bebai, Komunitateak argitaratu dituen datuak aldizkari baten, ez dira hauek. Eta ez dugu zuk argitaratu, komunitateak argitaratu ditu. Segundo bat, esan dutxutena, zuk esan duzu komente duzu moduan, txartu urten dela, guk ez dugu esan txartu urten dela, baizik eta arazo tekniko batzuk egon direla, proba piloto danez, arazo batzuk jaso direla, eta guk ez gabiz aituten bakarrik proiektu amaitu badan edo ez badan amaitu. Guk konpromisoa daukagu ingurumenarekiko, eta datuak lehen begiratzen ziren, eta orain jarraituko dugu begiratzen, zeusten dugu erabakiak hartu behar direla datuak izan da. Bai proiektua izan edo ez izan, gure konpromisoa ingurumenarekiko jarraituko dugu, eta datuak analizetan jarraituko dugu. Zeuste dugu hildo horretatik joan bat garela. Eta ez dakot beste eser esanik. Hori izaten dozuna guzurretan gabizela edo, ez gabiz guzurretan, Guzurretan nik ez dut. Guk ontsen gertan bajan astean publikatu da Azti Klimaren ditu. Ez dut esan guzurre. Ez pagan hori. Datu horrek dira herriarenak eta mankomunidadekoak dira Zamudio osokoak. Badazpadan. Hau da, enpresa kontuan hartuta. Baina guk ulertzen dugu, herritarrek bebai hemen esfortzua errekonozitu eta sentidu behar da horiela, eta horregaitik indogu, analizi hori edatu dugu, eta hori da trasladatu indani. Baina jarraipen egiten jarraituko dugu, horrengo osoko bilkuran solamente barrio ekarriko dugu, eta galdetuko dut, zeu zer daturen bat gehiago ekarten duzuen edo, eta eztabaidatu aldogun apurbet, honen ingeruen ez da apurbet danone onurarako. Amaitzeko, Waste4Thing proiektu hau amaitu zan, eskaldi, segur esan. Bai, edekogun arazo ez da amaitu. Orduen... Emaitza, kostua... Gure bauzu beste izen bategaz ekarriko, ez da deituko Waste4Thing eta deituko Zamudioko birziklapen metodoa edo. Bardin da, arazo horre ongo da bardin. Orduen jarraipen egiten inbar da, herritarron kezka handia dalako, eta uste duzu badakizuela, porque kejas jau sauran jagau seguramente, orduen pentsetan dugu dala gai bat, non buru belarri egon barraren. Beste galdera bat ekarkot, apurbetonegas errazionatuta dauena, eta Food Erraz da beste proiektua, non igotze egon zan
bai Iruñan ez banaz txarto goratzen, bai Ibizan hitzaldi bat emoten, ez da honen ingeruen, eta herrien, seguramente preguntetan badogun zer dan Fuderras proiektu eta zertan ibilidan gure alkate hoia horrek hitzaldiek emoten, seguramente inok ez du jakingo zer dan bez eta saldu bez, ez da. Orduen gure galdera, honegaz batera izango zen, zer indan oinarte, zenbat gastatu dan oinarte bebai, zein dan udaletxak aukin dagoen konpromesua proiektu honegaz, eta bestetik bebai, gobernu barri honek, ia proiektu honekin jarraituko duen, ez duen jarraituko, zer ingo dan, eta zertarako batez be. Proiektu hau, Fuderras proiektu hau, badakizue puntutariko bat, analizetan zegoen azala desperdizio alimentarioa. Proiektu honen barruan bebai, hainbat enpresa, ostalaritzako hainbat enpresari animatu zaie proiektu honetan, edo proiektu honen barruan dauzen elkarten parte hartzea aktibo izatea, batez be sobrandikien janariagaz, eta, printzipioz bebai, hau da proiektu bat, Europatik datorrena, epe baterako dana, eta, egia esan da ez dakite zenbat lotzen dan Fuderras proiektu honetan, baina, bebai, Waste for Thing antzeko moduan, badakigu Fuderras desperdizio alimentarioa asko dala herri desberdinetan, eta, aldan neurrian hori bebai ekiditu behar dugula. Uste dut gure erantzunkizuna udaletxe moduan da, alden neurrian horreri jakinda jentea faltan dagoela, proiektu horretariko proiektu desberdinetan parte hartzea. Azken baten esatea ez dakigulen osarte egongo dan proiektu hau, gauza asko esaten deuz, ez da. Azken baten nire ustez da proiektu bat hartu zala bere momentuen ez dakigu zergaitik, egongo da zeus error atzetik ez dakigune, herritar bez ez teurien nahi jakingo, eta azken baten nire galdera da, segaitik hartuten direnolako proiektuak gero serioz badin hartuten, ez da. Azken baten proiektu horrek hartuten doguz, zeus ergaitik, ez dakit segaitik, horrengo da zeuser, eta gero azken baten lotuten da, herriko tarte txikitsu beten hor, honegaz indot lan, he cubierto esto, he presentado esto Europako zerari, ez dakit, igual diru laguntza egongo dire zeuser, eta azken baten emoten duen zentzu hori da, ez da. Azken baten, badin txut, preguntetan dugu momentu, enplazatik pasetan diren 10 pertsonari, y nire suena, a ninguna de las 10. Orduen horrek esan gure deu, zerako seriotasunez hartuten dugu zen honek gaiek, ez da. Gaie, ondo dau, proiektu gonalda polito, gonalda proiektu, ez dugu ezetxik esaten, bai, azken baten, holako gauzek hartutea, udaletxak, baliabideak eta diru gaztetea, holako gauzetan, gero, inolako zerarik gabe, lanketarik gabe, eta maitzik gabe, ez dugu ulertzen zagaitik egiten direzen olako gauzek. Nik esan dutzutenan ez dakit ze momentu arte dagoen, ez naz lotu pentsetania amaituten badan 24an edo 25an. Klaru dekotelako holango proiektuetan, aldan neurrian ez dakit Fuderras, gero etorko da beste bat. Egot esan azkenan ingurumenarekiko kontzientziazioa eta erantzunkizuna daki izan proiektuetara esfortzua ematea, ondo dagoela. Horretaz aparte, Fuderras honetan bebai, badakit jakitun nau zelan kontzientziazio eta gierrak egin direzan. Berez bebai, badin otzut, udal aldizkarian publikatu dela, eta azkenan batzuk ez dakirie, baina beste batzuk jakingo dabie, eta gainera murgildute dabiz. Gotut esan azkenan hau da proiektu bat, non... Murgildute bi familia baino ez dauz, ez da? Hori orainen argitaratu zen. Ja, orainen... Bi familia, 3.500 biztanleko horri baten. Baina, bi familia badauzen, ez da orain arteko alkateak erabaki deuelako bi familia izen bar direla. Ez dakit, baina me imagino hori teknikamente bebai aitute dauela. Azkenean badakizu proiektu honek aurrera botatzeko ez dela bakarrik behar alkate bat. Behar da teknikari batzuk eta horren atzetik dabizen persona asko. Fuderras badakizu Deustuko Unibertsitatea
eta beste hainbat murgilduta egon direla, eta ez dut uste alkatearen erabakia dela bi familia edo lau bizata. Uste dut proiektu honek, Europatik datozen proiektu honek exigentzia maila handia dekiela, eta hartu diren erabakiak zeusegaitik hartu direla. Bai, guk ez dugu esaten bi familia hartu behar diren, edo 250 eta proiektu ze esaten duen. Bakarri dinoguna da, ea, proiektu horrek datozenean, ez badugun ondo aztertzen, baliabidea dekoguzen, segero esaten badugun, ez dekogule teknikarik edo baliabiderik edo dana dalakorik, Samudiko udaletxean kriston lana dauelako, eta gana hartuten dugu solako proiektuek, itxiteko eskine baten, como nuestro último problema, horretan diru inbertiten dugu bai, eta baliabideak inbertiten dugu, orduen, ez dakigu segaitik hartuten direzen horako proiektuak, gero, si no ez vamos a hacer caso. Hori gure egun esan. Guazen proiektu bat hartuten, ondo hartuten, baliabideak ondo emoten, eta joder, badakigu, que si concienciamos a uno ondo dago, bai, hartu por coger, ez dakit. Eta gero, pues eso, alkate horiak ikusten dugu, Iruñan, horre itxaldi bat emoten, Ibizan, txarla bat emoten horreri buruz, eta lotuten gare, joder, ez dakigu zetarako dan. Eta, karo, txartu lertuek hor dauzu bai gero. Nik, ja, eta zentzu horretan, azkenan badaino txut beste udalerri batzuk interesa izan debiela holango proiektuetan sartu izana, eta, txarla horrek azkenan beste udalerri batzuk interesa dekienean, nik uste gai honetan kolaborazioak beharrezkoak direla. Nik uste gure erantzunkizuna Samudioan dauela, bai, guk ikuspegi zabal bat eduki behar dugula, eta ez bakarrik Samudion baizik eta beste udalerri batzutan, eta proiektu honetan esperientzia izateak, esperientzia moten dutzu, orain izan dako alkatea proiektu honetan murgilduta egonda, eta berak esperientzia bateko. Orduan, beste udalerri batzutan txarlak emotea, nik ontzat ikusten dut, azkenan Samudioko alkate izan dakoak beste udalerri batzutan, zelan gabizen Samudion lan egiten proiektu batzuen atzean, nik uste dut, ondo ikusten dutela. Azkenan da guk gure herrian saiatzen ari garena, beste udalerri batzuk arazoateko zenak, aldan neurrian lagundutea. Uste dut zentzu horretan, lagundu behar dela beste herrialde batzuri. Bai, beste herri batzuri lagundutea ondo da, baina lehenengo zurean implementatu baduzu, ondo gongo sanitzaldi horrek hemen emotea ez da. Bai, emongo dire, bai, azkenan hori kontzientziazio programatan badinotzut Samudio Torren bai indire eta berak emon deuz txarlak. Mankomunidadean berak emon zeuzan txarlak. Gutxut esan, txarlak ez dire bakarrik Samudiotik kanpora emon. Samudion barruan bai indire. Parke teknologikoan bai txarla batzuk emon zeuri esan. Eta Torrelarragoitiko palazioan bai, Torrelarragoitiko galde gureneko enpresak interesak zeukien ari bai, txarlak emon dire. Gutxut esan azkenan, ez da bakarrik Ibizan edo hori da fasilena, Ibizako argazki bat ataratea, baina jakin badakigu mankomunitatean argazkia dauzela. Eta Samudio Torren argazkia dauzela eta hainbat txokotan argazkia dauzela. Eta horrek ez dira atara. Atarra dira badazpadan Ibizakoa eta hori guri bai emoten dauzku idea bat zelango erantzunkizuna deko zuen zuek proiektu hauetan. Nortzuk izan ziren gonbidatuak txarla horietan? Eta zelan izan deialdia? Ez dakitzut esaten, preguntan dugu, badakigu kontzientziazio tailerrak egin direla. Azken Samudio Torren egin da, Parke Teknologikoan bai egin da. Azkenean... Herritarrentzako? Herritarrei ideia egin da. Hori nago aldetzen, gonbidatuak ean... Herritarrei ideia egin da. Nik uste dut bai, etxin zala. Uste dut? Samudio Torren esan zabala. Eta zelan egin izan? Herrian diran ekintza guztiak Samudioren betik publizitatzen dira. Gara izeltzen danean bai. Hori informazioa deko zunean, gureko benke. Hori aldizkarian urten da, baino izen zen jornada bat, ez dakiten noz ze urtetan badakitin dala.
Bai, ez dakiz egunetan, ez ze urtetan. Osa, gotzut esan ez nabila dituten no joan dan segunetan eta zer esplike duen. Azkenan badakit egin dala. Eta hori aldizkarietan dago. Osa, azkenan badako zuzan aldizkariak etxean, hortik egongo da. Bai, bueno, hemen informazioa eskatzeko gauze bai, eta eskertuko geunke, ez garela psikotopetan hain dela ez dakiz zenbat urtetako aldizkaria, zeketzetan dugu horretarako gauzela hemen eta horretarako direzela horrek bilerak. Ia horrek deialdiak, nori zuzenduak izan ziren, eta zelan egin ziren deialdiak. Eskerrik asko. Bueno, aurrera jarraituz, beste aurreko legegintzaldiko gai bategaz nator eta direz ordenantzak. Aurreko legegintzaldien egon ziren arazoak ordenantzak aurrera atetako, akortan gare dano segaitik, ez gare sartuko horretan, bai, bueno, gobernu barri dekogu, barriro botaten dut, eta azken baten gure egune jakin da, ia ordenantza horrek aurrera atarako diren, ez, eta ia gugaz konteko dan ordenantza horrekiteko. Ez da, azken baten aurreko legegintzaldien bai genduzela horrelako bilaratxo batzuk komisio aurretik edo ondoren, oso ondo egon zirenak eta nahiko berazgarriek, ordenantzak aurrera atetako. Azken baten uste dugu danon artean herritarrontzako ordenantzak nahiko positiboak izan aldirela, gero egon algara ados gauze baten edo ez, bai behintzete danon artean ordenantzak nahiko polito urten aldirela pentsetan dugu, eta gure galdera izango zen, hori ez da, batez be, prekupetan dozkuz, ordenantzat dauzen, aprobetaz dauzan ordenantzen artean, prekupetan dozkuz, bai parkinena eta autokarabanena. Batetik parkineko arauak supuestamente rotatibo izango zen, badakigu momentu honetan zelan dagoen egoera hori, noekin aparke, ez eta moduen, daut beti gorarte, imagino hor dauzela kotxe asko egon aldire azte bete, egun bet, logo egun, 17 egun, ez dakigu ez da. Orduen ja hasi dire kesak hor, parkin pribatu bat bihurtu dalako, azken baten. Eta azken baten bai, komertxo bultzatza zen ideia bat, ez da, edo arkatoia bota zeuen ideia bat. Ba, ustot hori ez dala momentu hori lortzen, eta gure galdera izango zen, ia normatiba hori prest dauen, zelakoa izango den, nos jarriko da martxan, zelan jarriko da martxan, eta gero beste alde batetik autokarabanen kasuan. Uste dugu udanetan azken baten zelan ikusi dugu autokarabanen kasua izan dela, batez behu den dela momentu puntena azken baten, basean dauzen autokarabanak herri guztitik aparketa, hausokiden kesarako azken baten, ez tekielako lekurik, bai, karo, ez tekielako lekurik, normalmente beste autokarabana gune batera doaz, ezta? Bai, kasu honetan, como no hay normativa ni nada, parketan deuriek gure nekuen, eta hor dauzena ganera autokarabanen gunean, egon aldire, bi egun, aste bete, edo hilabete guztie. Orduen, hori ustot arazo bat bihurtu dela, eta ia horreri irten bebideat emongo dotzegun, edo ez. Eta honegaz batera, autokarabanen kasuen batera, dekogu beste galdera aparte bat. Ustot danok ikusi dugu lezeran autokarabanak lekunbiz eta arteaga usotik pasetan diren normalmente, hortik desbideratzen dire. Imaginetan dugu dala GPA esan gaitik, ez toaz generaletik eta gero hemen gorrotondatik bera, ez toaz hortik. Eta montetan deurie nahiko kristo handiek, azkenen baten dire errepide nahiko estuek, eta lekunbizeko eta arteaga usoko bizilagunek uste dut ikusi dugule zelan izendan nahiko arazoa, oso ze lleban setos, ikasi baiaz, eta arriskutsu dela bebai. Badakigu ez dela hori udaletxearen arazoa, hori badakigu, imaginaten dugu da hori GPS-ak les manda por ahí, ikusi du kartel bat horre, nik por lo menos ikusiot, zean errepidan dauen kartel bat non imiten duen area autokarabanaz aurrerantza, botateko, bai ez dakit beste neurriren bat bebai hartu aldan, ze arata guztiz be pasetan diren lekutik, ez da? Orduen horret direz, deko guzen galdera, batetik ordenantzan ingeruko asuntoa, eta gero ordenantzakaz batera parkinena eta autokarabanena. Bueno, printzipioz hasiko naz ordenantzan kontuetatik. Ordenantza, bai horretan gabiz, edo horretan dabiz, badakigu parkina, bai karpina eta autokarabanan ordenantzak beharrezkoak direla eta horretan gabiz. Bai izango dotzut, jago aurreko alkatearen kriterioak edo lan egiteko era bat zala,
baina orain udal gobernuan gauzenen era beste bat izango da, ez? Nik uste dut ordenantzak nik alkate moduan ezin dute zela esan zelan egin behar diren, baizik eta teknikarien asunto izan behar dela. Uste dut teknikariek eurek dekiela bai esperientzia eta bai ordenantzatan berezia, espezialistak direzan teknikariak dagoz, eta nik betiko moduan teknikariak esaten dagoenari, kaso egingo dako. Orduen, guk esteko guinolako arazarik zuekaz jesartzeko, baina, azkenan erabakia ez dela gurea. Nik horre geuze bat, azken baten politikariek horretarako gauz bai, ez da teknikarik aditue dire, ados gauz, eurek euren rekomendazioak emon aldozkuez, edo euren txostenak emon aldozkuez, edo zelan iten dan beste leku baten, edo zelan legalki inaldan esan aldozkue, bai ez dut, guk hemen gauzela proposamenak iteko, eta guk gure erara moldatzeko horrek geuzek, azken baten ezin dugun eitzi da, azken baten gabizena eitziten da, teknikarien esku dana. Orduen, ez dugu lertzen hori. Esan dutxut, azkenan kriterio izango dela teknikariak proposamen bat ematea, baina guk proposamen hori uste dugu teknikariak proposatzen da biena, esperientziako jentea direla, teknikariak, eta esan dutxuten moduen, azkenean esan dutxut, ez dago inokalako arazorik, aituteko edo dana galako. Baina, botu zen, eurek isladatu alde hurien esperientziagaz edo ordenantzakaz, normalean kriterio zu jarri badozuz. Bai. Kriteriak esan gure dut, zuketxe bat ingure badozu, arkitekto bat egin dako dutzu. Zuk esan diako dutzu, lau bentana edo 8 gure dozuz. Hori horregaitik dinotzut, teknikaria pasetan dozku zenen ordenantza, begiratuko dugu. Baina, ni pentsetan dut aurretik esan zenkiola kriterio batzuk, nik gure dut, 72 ordu edo astebete, hori kriterio bat da. Kriterio bat da, bai. Eta horrek teknikoek ez deko problemari. Zu gure bazu 72 ordu, gure duzula astebete, pues astebete. Kriterio batzuk zuk edo. Bai, azkenan bai, pastan dan, Alexander, guk uste duguna da, guk kriterio hori markatzeko, azkenan, uste dugu eurek eukialde horien esperientziagaz edo beste sektorean dauzen beste teknikari batzuk harremanetan egonda, uste dugu samudiontzat edo ordenantza apurbet, pisutsua izango dela, eta azkenan beste teknikari batzukaz, euren arloan dabizen teknikari batzukaz berbaginda, ordenantzak nahiko potentek izango direla. Orduen, nik azkenean politikariak markatzea 72 ordu edo 48ko izango badan, edo autokarabanana zelan dagoen, ezoelan az dagoen, nik uste teknikariak proposamen bat egin behar doztiela, edo egin behar dozkuela, eta baloratu horrek ordenantza badakit horretan da bizela, baina nik ezin dut esan azkenean zelan regula azkenean erabakia gurea da, baina eurek uste dut jaso behar dugula proposta bat. Eurek dire espezialistak zentsu honetan, eta guk gara azkenean erabaki hartuko duguna. Baina uste dut gauza tekniko baten atzean dago hau, ordenantza parkinekoa, por ejemplo, ez da bakarrik kontuan hartiken zenbat ordukoa da, baizik eta zelan funtzionekan dauen, zelan normatiba egongo da horren atzetik, eta nik normatibak ez dakitez. Horregaitik dinotzu, teknikariek jasoten dugu zenan teknikarien propuestak martxan imingo garela, bai kriterio izango dela, eurek esaten deuskuena, ustot, pisue eukiko dagoela, sin más. Gero baloreko dugula guk, argi dago, ordenantzak hemen akordetan direla. Zan kriterio izango dela, eurekaz bebai parte hartzea izatea, eurek izango dire espezialista. Horregaz ados, barrio da dinogu, espezialista dire, adituet dire, kriterioak uste dut guk marke behar dugu zela horretarako gauzelako hemen, eta bestalde batetik gu garezelako herritarrak bai, eta badakigulako zer behar dugun, zerrez, eta herri honeri moldatu behar dugu horre geuzek, ezta? Normatibak ondo dauz, araudiak ondo dauz, proposamenak inalde hurie, astebete imposible, no se puede regular eso, vale, pues, 24 ordu, vale, eta zean ingo dan, vale, hor geuz asko dauz, badakigu, zentsu horretan uste dut, kriterioak eta gu marke barko dugu zela, eurekaz elkarlanean, oso ondo, que nos digan que podemos y que no, o que se puede, eta horren arabera ingo dugu, ezta? Eta gero bestalde batetik, datan kontuen, ezta? Azkenean gabiz esaten, horretan gabiz, ingo dugu, beharren gauz,
badauz data batzu pentseta, noizko emingo da martxan, noizko ez, iten gabiz, puede ser 2024 o 2027. Orduen hori bebai aprobete zehaztuteko galdetzen dugu. Vale. Zehaztu noizko egongo diren. Ez dut esaten data konkretu, eta egitzi gora bera, planteetan dugu urte amaierarako egotea, ez dakit. Ez dakigu noizko egongo diren, hemen badakizue udaletxe honetan lan asko dagoala, eta bueno, beste lan batzuk ere badagoz. Ordenantzak badakigu horretan dabizela, baina bueno, azkenan ordenantza baten atetik hainbat teknikari bai dauz. Orduen badakizu ordenantzak fiskala dauzela, reglamentoko dauzela, eta hainbat teknikari dauz horretan. Baina, dekie gai hau, bai dekie beste gai batzu. Orduen, bueno, horretan gabizela, bai ez dakitzut esaten, egongo da abendurako, egongo da urtarrirako. Gu badakigu zelako arazoa dagoen parkinean, por ejemplo, eta badakigu lehen komentatu duten moduan, arazoari konponbidea jartzeko hemen gauzela, eta horretan gabiz, bai nosko justo egongo da, ez dakitzut esaten. Badakigu, gabiz horretan, bai ez dakitzut esaten nosko egongo dan. Gero autokarabanan ja jarraituteko, ordenantzana ja autokarabana edo parkinena. Parkinena badakigu zelango arazoak dauzen, badakigu hori reguletako ordenantza bat behar dugula, eta horretan gabizela. Geuse egitzik hau. Nik uste dut geuse honeri beba ikuspegi positiboa ikusi behar dakola, eta nik uste dut udalerri edo herri erdian parkin estalki bat, estaldurako parkin bat eukitea, eta momentuz ez, doainekoa ganera, gauza ona dala, beste udalerri batzuk ez dekien. Eta hori, ordenantza bat behar dugula, hori apurbet ordenan jartzeko. Eta gero azkenengo gauzea autokarabanana, hemen batzorde batzutan, eta osoko bilkuran bebai komenta izen da, Googleekin harremanetan gabizala, kostaten ari da, harremanetan egon da orain arte izan dako alkatea, eta oraindik aurrera ni izango naz, ez dakit zelan, baina horreri konponbide bat emongo dako naz. GPS-ak Google Maps atxetik desbietan dutxie, ez dakit segaitik. Uste dugu hemen hasi zirenan epizu egiten izi zala apurbet hau, eta horregatik Google Maps atxetik aginduten dutxie. Sartuten dire errotatik, kaltzeko errotatik, eta errotatik nire etxetik, eta azkenan zurera. Baina, horri badakite orain arte izan dako alkatea horretan ibili dala, eta momentuz ez da aldaketarik egon. Bai hartu dugu erabakia, bai uste dute Bilbotik zatozen autobiatik urten dauen rotondan seinale bat jartzea, Fuentenen bebai beste seinale bat jartzea, eta hemen bebai beste seinale bat jartzea, holan ekiditen badugun trafiko guzti hori. Bai, printzipala da GPS-ak handik aginduten dutxiela. Eta batzuk GPS-a dituten dut eta seinaleak, badakigu gaur egun, dituten duzu GPS-a, eta seinalea basarritan. Eta gero autokarabanan kontue, hain badakigu, hain arazo batzuk egon direla, arazo, udan gainezka egon dala, badakigu, hori apurbete arazotxu izen dala, badakite municipalak bebai horretan ibili direla, azken udaletxean erantzunkizuna bez, ez da autokarabana batek txarto aparkatzea, edo autokarabanetek kanpo futbolean akanpatea, edo Garben Mendiguren Adantza kalean dau, badakizu dauela zelan dau, horren parkina. Azera bat,
eta atxetik dago beste bat, sartuten ziren atzeraino, eta zeurien itxiten pasue, nik uste dut horren erantzunkizun hobe bakotxan adala. Guk hori ikusi dugunean, goizero egon dire municipalakan, ikututen bentanea, eta esaten zikeren aurrera bota bardala, eta bueno. Bebai, jakin badakigu autokarabanan kontua, bueno, eurek bebai bere azkenan impuestak eta paketan deuri, eta ez badeurien kanpetan be, derechoa dekiela aparketako, orduen, bueno, beti ere ondo aparketan badeurien, bueno, ez da gure errespetetan badeurien, bueno. Eta gero, bueno, eskolan ez dakit ikusi bado zuen, imini da baia bat, 2,20 metro baia bat, azkenean ikusten gendun eraso beba izan, eskolako umeak bebai askotan joten zirenan, autokarabana batzuk egoazala, eta nik uste dute parkin hori bai etxe bizitzantzako eta eskolarako bideratuta dagoela. Orduan, baia bat jarri da hor, ekiditeko edo zikeran prioridade moteko herritarrentzat eta eskolantzat. Eta geuz egitzi jo. Ados, Eroniko hori, azkeneko galdera honegaz erlazionatute, prioridade izango dire ordenantzak legegintzaldi honetan, hori da galdera? Bai, bueno... Badakigu gauz asko dauzela egiteko, badakigu udaletxean kriston lana dagoela, hori aparte itxite, prioridade izango da, edo izango da una cosa que bastarrai, eta azkenean ude barrio dator, autokarabanak, parkinena hor dekogu, eguneroko tosaunean, orduen, zeako prioridade emongo dako noneri? Bai, azkenean, arazo bat sortzen danean, konponbidea bilatu behar da, eta nik uste dut hau, momentu batzutan udan arazotu bat izan dela, eta oneri, ordenantza honen bideri, prioridadea mongo dakola. Ados. Hasta gitzuten esaten da, egon badan urtarrilerako. Prioridadea mongo dako, ze badakigu arazo bat dagoela eta regule behar dela. Bale, nik jarrituko dut. Ni banator arratoien gaiarekin, tema estrella herrian. Idatzita daukat esan beharrekoa, baina, ez luzatzearen ingo tolan laburtzu hau behintzat. Honetaz hitz egin dugu urteetan zehar hemen, ez? Nik uste dut pandemiatik honain bat biderrez atera dugula gaia, etorri izan dira teknikoak ere bai udaletxera azaltzera, zenolako neurriak hartu izan diren, ekiditzeko edo derratizazio hori egiteko, baina egun, naiz eta orainen ikusi dugun eta irakurri dugun ere bai publikatutakoa, zen neurri hartu dituzuen eta egoera ez da hobetzen. Eta izan daiteke arratoiak urtete erdi lotan, erdi despistaute, desorientaute, dauzelakoia pozoiaren edo, pozoia edo hartzen diren neurrien hoien baldintzapean edo dauzelako hiltzear edan alakoa. Kontua da, gero eta arratoi gehiago dauzela herrien, eta jendea gero eta nazkatuago dagoela gai honekin. Orduan, gure galdera da, zein diren, egiten diren analizien emaitzak, ea hobekuntza ikusten duzuen zuok udaletxetik, ze herri mailan ez dira ikusten hobekuntzak, behintzat hola mode prontoan edo kaletik basoaz bapaten agertzen datzu, kriston arratoia gurutzatzen da zura horretik. Horrek lehen ez ziren ikusten nahi nerraz herritik, ikusten ziren herri inguruetatik, baina egun herri-herrian ikusten dira, ez? Ze datu dugu horren inguruan zehatz-mehatz, eta orain arte egin diren gauza guztiekin, zeo zer gehiago planteatzen da, ez ze egoeratan dago arratoien kontu hau? Bale, azkenean, uste hor hemen egonaz datu bat aurkituten, baina, ez dakit, exactamente zenbat. Udaletxeak badakizue horretan be, ez dakit zen bediru, baina gaztetan dala, eta behin baino gehiagoetan arratoiana ez da gauza fasile, badakigu bai beste udalerri batzutan arazoak dagoazala, guk gure herrira logikamente eta begiratu behar dugu bai, zentzu horretan, baina badakizue eta behin baino gehiagotan indogu berba, gaur egungo pozoiak ez direla oindala 20 urtekoak.
lehen oindala 20 urte iminten zan posoi bat, eta ja alkantariatek ez ziren urtetan. Gaur egun ezin da honako posoirik izan, ezin dakie arratoiari guillotina bat jarri, baseleak ez dut txutsiten, ezin da posoi fuerte bat imini, base alkantariatik errekara doa, eta gero pastan dana, orduan ez dut txute esan goitu beharko garela horretan. Nik badakit produktu asko Europatik bai, badakit kentzen da bizela, eta zentsu horretan zenbat eta gehiago kendu, orduen eta arratoiari materia prima gitzi hau sartuten dako, eta kalte gitzi hau egiten dako, eta ez da txoilten. Orduen arazoa da hori. Eta gero bai, pasten dazkuna da, behin baino gehiagotan komentu eguna. Azkenan badauzela kanpoko katuek, eta arazoa gabiz eukiten, badauzela familia batzuk, emoten dakienak kanpoko katueri bezkarie, eta etxetan deurie arratoiak eta bebai badoaz. Arratoiak generalmente egoten dire ure dagoen lekuen, eta bezkari behar deurenean urtetan dire. Orduan, alkantariatan edo orango lekuetan egoten dire, bezkari dagoen lekuen dire, generalmente kontenedorrak edo alkantariak edo orango katuek dauzen lekuen, eta bastakit, igual esplike beharko da revista aldizkari baten, hon nabilela espliketan, baina arazoa dinotzut beste udalerrietan bebai dala honegaitik. Nik ere informena, beste udalerri batzuk zelango medida eta bizena ezkuten, Zamudion arratoia dauz eta esan doztie beste udalerri batzutan behan txeko da bizela. Ezin da, behin. Lehen imintezan, oindala 15 urte imintezan veneno bat, eta momentuen kasi hilten zegoen. Jaten du veneno hori urtetan da, es un poco despistado, una siestita de 2 horas eta osta bere martxan. Eta da oso zaila. Eta izango da oso zaila. Erabiltzen diren metodoak dira oindela 4 urtea zigintzezanak erabiltzen, berdin jarraitzen dugu, ez dira barriak sortu. Bagabiz haituten beste metodo batzu, baina azkenan danak dire... Zentanak doaz bideratute leku berdela. Baina jakin badakizue askunde handitu indan, gero eta gehiago dauzen, gauza da guk ikusten dugun herritik. Baina daturik gabe gauz. Baina ez dauz monitorizeta, gutxut zan. Azkenean da zentzazina guk, badaki gugu daletxetik partida ekonomiko bat gaztetan dugula horretan, badaki teknikariak eurek asko menta izan dugula gai hau, guk badaki gu zer dagoen herrian, edo zer ikusten dugun herrian, eta bai da gai bat prekupetan dozkuna. Baina egia izan da, eske ezin da luz askorikin. Azkenean botika da ona, eta horan gauz. Gaztean dugula, zenbe gure. Baina ez badago hinten arratoiari, nera komentetan duzuten. Azkenean dauz familia batzuk katueri eta bezkari emoten dakiena, eta jaten doaz. Eta jaten badoaz ez dire hilten. Eta arazoa hori da. Ez da bere udaletxak ez duela dirue destinetan horretara. Ez horretan ez daukago zalantzarik, eta gainera jakitun gara, onatorzan aurrekoan teknikari espezialista atorren ingoiban berbaitan, badakigu gauzak egiten ari direla. Baina egiten direnak agian ez badurien funtzionaten probatu beharko dugu beste zeo zer. Ez dau beste zer frogatzerik. Gabiz udalarri guztiek holan. Ez dakit azkenean, ez dakit erabaki bat hartuko badurien, bai, egia izan da, arratoiak bai, gaixotasun asko datoz. Orduan, me imagino, ez dakit ze momentutan, erabaki bat, bai, erabaki ez da izango. Azkenean arratoiak gaixotasun asko transmituten deurie, eta ez dakit, bai, arazoa hori da terrible. Ez gero eta gertuago ditugu, parketan, umeak ibilten diren tokien artean, eta umeak badakizu, dana ikutzen deuria, ez da broma bat, ez da itxusido polita. Aratago duan arazoa da, ez? Nik, soluzioa topatze aldera, baina ez duzue uste sakarrakaz dagoen arazoak bez deuela errestuko arratoien gutxitze hori? Txartelak emoten deurezen arazoak, lekurik ez egotea kontenedoratan, eta sakarrak kanpoan izteak arratoiei bebai janari emango dutziela, eta horreri buelta bat emonda igual hobetu halko zala.
Bai, azkenan uste dugu arratoiak deskari dagoen lekure joaten direla, baina azkenan nik uste dut kontenedorean gauza, nik uste dut lehen esan duten moduen, bakotzaren autokarabanan moduen, bakotzaren erantzunkizuna izan behar dela. Azkenan zuk badakizu zelan dagoen geuzea eta azkenan hondakinak bere lekuen botatea bakotzaren erantzunkizuna dela. Lehen komentu zuten, azkenan gaur goizan antzatu gara eta hango kontenadoratan arropa pilo bat. Uste dut herrian badagoela arropako kontenedore bat eta udaletxaren erantzunkizuna ez da arropa kale erdian botata itxitea. Gotxut esan, guk badakigu gure erantzunkizuna badaukagula, badakigu lehen esan duten moduen proiektu pionero honek arazo tekniko batzuk ekartzen duzela atzetik, dana ondo joango bazan esan izango pioneroa proiektua, eta badakigu hor bebai arazo batzuk eduki aldugu zela basuragaz. Bai azkenean, hori da purbet danan artean lan egiteko gai bat. Landerra ikuste dut hor, lehen bebai, gaia nuke nahi atera, baina berriro aitatu duzu, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela pedagogia egitea gai horren ingeruan, esan du, herrian landu egin da, herriarekin landu egin da, nora arte, zein puntutara arte, orain dela 10 urte agian bai, kontua da, gai hori lantzen ez badugu, edo ez badugu mamitzen jendearekin, eta harin ezen jendea da, 4 urtetik, 80 urtera arte edo, hori da oinarrizkoa, eta bilera bat dorretzen egitearekin 2 edo 3 horregaz ez dugu lortuko. Orduan, izan barko dira integralago diren dinamikak. Izan aldira eskolan, ez dakit, adintxoen etxean toki gehiagotan, eta alik eta jende gehiagok parte hartu behar du. Horretarako behar izana ikusi behar deurie, behar izana lortzeko hori kontzientzia generatu egin behar da. Ez da, egingo dugu, ez dakizea, ez da horregaz kontzientuko dugu. Ez que gai atera behar da, pilpilean ipini behar da. Nik uste dut beste pauso bat dala. Gutxut esan azkenean, tailerrana nik uste dut beste kontzientziazio puntu bet dala eta nik uste dut hori aberasgarria dela herriarentzako. Beti. Bai kontzientziazio kanpainak bebai egin direla, hori dela gitxi bebai alduten egon gara ia zelan konpondu dugun beste, zelan egin aldugun beste kontzientziazioko tailer bat edo, bebai esaten dutxut informena zela kontzientziazio tailer horrekaz zuk dinosuna, ez da puntutxat hartu behar, baina badago udalerri bat hemen Bizkaian gazte dauena barbaridade bat, eta dekoz arazo, gero eta gehiago, kontra. Informenaz, jakin dezelango arazoa dagoen herrian, informenaz eta badakit herri bat, dabilela partida, izugarrizko partida emoten azkenengo 6 urtetan, eta arazoa gero eta handiagoa da. Honegaz godotxut esan ez dela fasile ekilibrio hori, ni ados naho zugaz kontzientziazio maila izan behar dela, baina nik usten bebai bakoitzaren erantzunkizuna apur bat integratu behar dela. Eta ados naho, kontzientziazio kanpainan jarraitu behar direla, eta nik uste dut hori udaletxetik zikeran horretan jarraitu gura dugula, basa uste dugu aldaketa hau ez dator oindala 8 edo 10 urtetik, hau da metik eta urte askotara lan egin barreko proiektu bat, baina, ez da fasile. Eta jenderi emon egin behar dako. Ez bilera batean joaten dana interesa dekuna, eski ez da interesa duzu, ez egin behar duzu, generatu egin behar dugu. Hori klaru dago, bak iruzio bastan da, naraitz, gu adituekaz batxartute egon gara, ia zelan konpondo aldugun, herrian badauz batzuk, familia batzuk, oso ondo egiten da bizenak, eta badauz beste familia batzuk, ez da bizenak hain ondo egiten, eta komentetan dozkuna enpresa ditu honek, da, azkenan herriaren dependenzelako herri baten ez da buri gaztetan esebe kontzientziazioan eta oso ondo doa, eta beste batzutan gaztetan deurie pilo bat, eta kontrara egiten deurie. Eta bebai esaten dozkuna enpresa ditu honek dala, kontuan eukin behar dugula, kontuan eta kontuz euki behar dugula,
azkenan kontzientziazio kanpaina asko iten baduzu zen, efektu kontraria sortzen dozula. Orduen kontuz euki behar da horregaz, eta nik uste dut azkenan udalerri horrek, orain arte gaztetan egondan udalerri horrek, hainbeste gaztetan egondan udalerri horrek, uste dut makurrot geldituko dagoela kontzientziazio kanpaina. Bas azkenan herriak hainbesteko hori da beste puntu bet kontuan euki beharreko, segurtutzen ez dala fasile. Eta doz nagoela kontzientziazio landu behar dela, bai, kontzientziazio lantzeak kontrako ondorioak ekartzen dotzuz. Eta, claro, enpresa ditu horrek, badaik egiziko, me imagino, que kanpotik soziologak eta holango adituak, me imagino, ekiko da bizenak enpresa. Erabak ekartuteko. Vale. Udari buruz, bale, urrengoa. Uda 2023 kanpaina bukatu da, eta badirudi orain aldizkarien argitaratutako ikuspegi arrakastatsutik haratago badagoela zer aztertu eta zer hausnartu. Guk arnastu duguna, ez da justu hori izan, herrian kezka eta ezin egona nabarmena izan dalako jende askoren artean. Ume eta familien gandik hasita, gazte eta begiraleen ganaino. Susmoa dugu, zuok ere ez daudetela saldu duzuna bezain pozik, eta horrek zalantzak argitzeko deia egitera eraman zaituzte. Eta bai, zalantzak argitzera joan izan gara, udaletxean ezaigulako ezer azaldu. Aurreko komisioetan ere udako kanpainagatik galdetu izan dugunean dena ondo joan dela izan da zuen partetik jaso dugun erantzuna. Azalpenak emateko bilera horretan, argibide gitxi eta denbora guztian errua beste batzuei leporatu izan diezue, beraz erruak egon badaude, eta zer konpondu ere bai. Udak, hemen gauden guztiok, dakigun bezala, 30 urtetik gora daroaz. Zamudiok kultura arloan antolatzen duen ekintzarik zaharrenetarikoa izango da agian. Ondo baino beto ezagutzen dugu ekimena, arlo guztietan zer suposatzen duen olako ekintza bat antolatzeak, eta badakigu ere zer suposatu aldion herriko aurrari, gazteari edota gurasoari. Hemen gauden batzuk ere hortik oso gertutik pasatutakoa garelako, ume, gazte, begirale, zuzendari edota guraso moduan. Jakin, badakigu, edozer gauza antolatzeak duen lan handia dela, beti izan da horrela. Badakigu gizarte aldatu dela, aisialdi eredua ere etengabe eraldaketan dagoela, tarteko enpresak daudela, legeak aldatzen direla, bai, ezer barririk ez uda antolatzen denetik. Baina, zailtasunak zailtasun, herriko begiraleak egotea beti bermatu da. Herrian begiraleak egon direnean, behintzat herrikoak izan dira, udan parte hartu dutenak herriko aurrekin. Horrek daukan garrantzi guztiarekin. Honen inguruan ez dira legeak aldatu, baina udalaren jarrera bai aldatu da. Eta zergaitik eskatzen ziren baldintzak betetzen zituzten gazte... Zergaitik baldintzak betetzen bazituzten gazte horiek ezin izan dira Zamudioko udan egon. Gazte horiek egokitzat hartu baditu enpresak urrengo gunean beste udalerri batzuetara lanera joateko. Ez ebez ulertu barik jarraitzen dugu, baina enpresari ardura leporatzea ez zaigu zilegia iruditzen. Zamudioko EH Bilduren udal taldetik, ia 40 urte beteko duen uda kanpaina eredu hau aztertzeko behar izan ikusten dugu. Eta horretarako urte bete daukagu, baldintza agiriak ikusteko, kontratazioen gainean berba egiteko, formakuntzaz eta antolakuntzaz aritzeko, Zamudioko aurrentzat eta familientzat nahi duguna hausnartzeko, aisialdi hezitzaileak duen garrantziaz jabetzeko, eta herriko aurrek eta gazteek ondo pasatzen duten bitartean, ekintza ezberdinekin lortu nahi diren helburuak betetzeko eta balore ezberdinetan hezitzeko. Aisialdi hezitzailea lan tresna polita da, eta Zamudioztar aurren artean, gure herriaz gozatu ahal izateko baliabide oso aproposa. Ez dezagun bada olako aukera galdu. Proiektu hau ondo ezaguturik, hemendik erreagua egiten dizuegu, bide hau jorratu dezazuen, eta geure burua eskaintzen dugu horretan laguntzeko. Zamudio orainen atara dugun udako valorazioa edo maitzak azkenan badakizue 900 inskripzio baino gehiago egon direla eta Zamudioko udalerriko 21 pertsona kontratatu izan direla. Zuek badakizu zelan funtzionetan deurien plegu teknikoak. Esan
badakizue azkenan pliego tekniko horretan zuek bai, parte hartu edo zikeran adjudikazinoko mailetan egon zarie eta badakizue zer diren eta zelango kondizionak dauzen pliego horretan. Kontuten aukin bai gauzela bakarrik, begiratzeko, zazteko ni boto, hori importante. Bai, moduen esan dut. Orden, han ez dakizegaitik esaten dozun alaitz, ez badagoela pertsonan bat ez dagoena bete, nik uste dut hori esatea apurbet... Zelan? Zuk ez duzu zan badagoela pertsona bat ez dagoela... Ez, nik esan dut, bertan, kontratatuak ez diren izan begiraleak, baldintzak, pliegotan jartzen zituzten baldintzak betetzen bazituzten, zergatik ez diren izan kontratatuak Zamudioko udaletxean lan egiteko herrikumeekin. Eta hurrengo egunean hartu izan dituzten edozein herriko udalekuetan lan egiteko. Ea zein dan horren arrazoia. Enpresa berak ez dauzenean hartu Zamudiorako, betetzen zituztenean baldintzak hartu dituzte beste herri batzuetan. Ez dugu lertzen hori. Behin baino, horretaz ontzingo dugu gero, bale? Azkenan udaleko badakizue azteko zelango arazoa auki dugun hemen eta ez da badakizue realitatea zein izen dan, hori adjudikesan ustalian, badakizue hasierrekaz aukin dugun arazoa eta gero etorri zala teknikari hori joan zan eta kosti askun beste bat aurkitutea eta orduen etorri zan beste bat eta egia esan da, lehengo aldien interesa euki zeurien pertsonak etorri ziren eta komente jakien, egia dela apur bat igual berandu joan garela, baina gure arazo teknikoak euki dugu zela bebai hemen udaletxean eta lan asko indala pliegoak atarateko eta udalekuek aurrera atarateko. Nik uste dut udalekuek ja astu behar garela apurtxu bet, oindala 30 urte urtekoak zelangoak ziren eta nik uste dut behin baino gehiagoetan indala lehen udalekuek ziren eskursioak leku desberdinetara, baina ez dira eskursioak dira azteka egiten direzen ekintzak, ez? Zuk komenta izan duzun moduan, nik uste dut aizialdirako tailerrak eta apurbet aldatuten joan dire eta hemen egin dana da azteka tailerrak egin, ez? Zentzu horretan bebai, badakigu enpresak pliego horretan lau kondizio bete bar zirela, sexu delituaren aurkako justifikazioa segurtagiria edukitea, euskerako tituloa B2 edo gehiagokoa izatea, esperientzia uste dut bezala beste txarto espan nago esperientzia uste dut beste bat zala eta beste puntu batetik zan monitore tituluan egotea edo horren hori espada ikasten adibidez magisteritza edo zientzia teknologien graduan ikastea edo dana alako. Guk badakizue horrek alde batetik pliegoatan lau udako programa kontratatu zirela eta kontratu txiki bitartez joan zirela uste beste bi uste izen zirela. Segaitik joan dire kontratu txiki zorrek, ez daukaguz bermatuta tailer horretan edo azteko tailer horretan jenta punteko badan edo ez. Orduan ez dugu pliegotara ataten, ez dakigu kontratu txiki bidez, uste dugu apuntetan diren eginean, jakiten guaz talde atarako badan edo ez. Alan dabe, bai pliegoatan eta bai kontratu txikiako enpresak, eskatu deuri ez kondizio berdina, honek laurak, eta guk ikusi gendu zenean kartelak erritik, kontsulte gendun
eta pasillo eskuen danak pertsona guztiek betetzen zeuriela, ez? Beharrean egoan jente guztiek betetzen zeuriela pliegatan jarritako kondizioak eta kontratu txikiatan besteak be bai. Egi esan da, nik uste dut, eta behin baino gehiagotan esan dugu, enpresa pribatuek zelan kontratatzen deurien arazoa ez dela gurea, guk azkenan pliego bat ataraten dugu, badago pliego horretan adjudikazio bat, eta guk enpresari ezin dutxegu derrigortu Zamudioko jente izen daiela kontrateta, base ez da bidezkoa eta ez da legea. Ez da legezkoa. Oinartu ez da izen, ez? Eta hain izen da. Ez dakite zelan indan edo zelan ez da ni. Ez 40 urtean indan. Zan gure da, ze aldatu da, legea ez da aldatu horretan, Bueno, orden nik gurututen esan da, horretatik aparte, gu ez gara sartuko enpresak, klaro, egie da, guri bai udalekoak edo pina edo aste santuko ekintzak edo dana dalakoa interesadeko gula, azkenan Zamudioko udalerriko pertsonak izatea ondo dauela. Bai, egu ezin gara sartu enpresa pribatuak zelango kontratazioak egiten deurien, azkenan adjudikazioko kontratu bat da, ez dakit, azkenan obra bat adjudiketan danean, behartutea, Zamudioko jente izen barbala, obra horretan lanean da bilela. Eta zoritxarrez bakarrik sartuten da, gai honetan, bakarrik azkenan herritarrak tangible edo hurbilan dauen gaietan, ez? Eta ez dakit segaitik pastan dan hori, ez dakit segaitik kriterio hau ez dozuen hartuten beste adjudikazio batzutagaitik eta bakarrik herrian era fasilean ikusten dana, ez? Eta bai, harritzekoa da kartela jarri zirela eta, lehenko aldian bai komentan eutxien, hemen bai udal gobernuak eta alkatea ateak zabal egiteko zela, aldizkarien jarri dugun moduan, eta aurkitu gara, EH Bilduko zinegotzi batzuk, hori bai notizio hori hortik zabaltzen ibili direla, ez? Hori ez bakarrik, jartzen da aldizkarian ateak zabalik dauzela eta non agertzen dan EH Bilduko zinegotzi bat, ez? Horregaz gure dugu pentseu, apurbet, hemen atzean dauen intenzio politikoa, ez? Orduan, gu horregaz, nahiko arduretute gabiz, ze uste dugu gai hau ez dela holan trate behar, guk kontratazio mailan enpresak egiten duen kontratazioetan ez gara sartu. Egie da, esan genuen batzarrean, beste batzutan Gaztxorierritik egiten zirela kontratazioa, baina aurten pez justu joan garela, eta pez justu joateak bastozko emon denporari pez Gaztxorierritik oferta bat agindutea. Bebai, esan dutxiten lehen aldien, azkenan nire gomendioa dela enpresa horietara kurrikuluma botatea. Bai enpresa horretari eta beste hainbat sektorean dabizen enpresari, azkenan gomendioa hori da, ez? Gazteek badaukate kurrikuluna, enpresa mota horietan sartuta, aspalditik, Lander. Ez itxan, segundo batea, gaitz. Etorri izan persona batek, esan zuen, berako gota zegoela bakarrik enpresa batera, nire gomendioa uste dutela enpresa guztietara eta botatea, eta bitu, alaitz, nirik eskatuten da ustena da Zamudioko hemen udaletxetik ganera impulseran monitore tailerrak izen dire herriko gazteak titulu hori eukiteko. Eta ni ez nabila ituten guzteko jazten Zamudio lan egitea, baina nahiago dut lan egitea eurek, ez lan egitea baino. Eta Zamudiotik kanpo iten badeurien lan, zikeran lana dekie. Eta gazteak behar deuri dirue bai, badakizuzu, Zamudio dela hori hobeto.
Bai, gutxut esan niri garrantzitsuena dela da danan gazteen ongizatea edo eurek bai bere lana eukitea eta hemen udalitzetik impulse diren kurtsoari esker eurek atara alizen deurie titulu bat eta atara deurien titulu horregaz lan aurkitu deurie. Ez deurio aurkitu hemen Zamudion? Ez, bai, askerrak titulua dekierani beste leku batera. Lander, baina hori ez da zer berria. Titulua urtetan. Monitoritza ikastaroa urtetan egin izan da, urtetan. Bai, egotxet esan egoteko borondate politiko bat egon bar dala. Eta importanteana ez dala Zamudion lan egita edo ez egita. Zergatik ez, nork din hori. Garrantzitsua, klaro dala, base herria ezagututen deurie, klaro dala, bai, joder. Baina ez da herria ezagutu. Bermatu behar dala, egun gazte, badekien titulua, 89, edo eunek lan aukitea. Hori da gure erantzunkizuna, erantzunkizuna gurea ez da, bai, gure intentzioa da eurek beharra eukitea. Ez, hemen Zamudion ezin bada izen, enpresak hartu deuz kriterio batzuk, zikeran beste herrialde batzutan edo beste herri batzutan lan aukita, baina garrantzitsuena da lan aukita. Eta uste dut, komente joztien lehen aldien, hemen ez deurienak lanin beste herri batzutan indeuriela. Eta hori bai, eskertuteko dala. Eta gero beste alde batetik behin baino gehiagotan indogu gerba horren konture, eta esan dugu azkenean udalekuen tendentziak apurbet aldatuten da bizela eta gero eta espezializatuago dauzela. Orduen, guk ez dakigu hemen aditu bat daukagun ingelesan, por ejemplo, ingleska emoteko. Ez dakigu ingeniero edo antzeko batan bat dekogun zientzia moteko. Gutxut esan, azkenan, gero eta espezializatuagoak egon bar direla monitoreak bebai zerbitzu horretan, eta guk bermatuten duguna edo guk bermatu gura duguna da zerbitzu hon bat ematea. Eta azkenean, Zamudioko gazteak lana aurkituten badeurie, oso ondo, seganera gehienak aurkitu deurie. Eta hori da lotu behar garena. Ez gara lotu behar justo Zamudion 3 pertsonak edo 4 pertsonak edo 5 pertsonak ez deuriela lortu hemen Zamudion lanita. Udaletxaren beharra ez da nor kontratetan duen enpresa pribatu batek, baizik eta zerbitzu hona garantizetea. Eta gu alor horretan ezin gara sartu. Behin baino gehiagotan indugu berba horreri buruz. Eta geuzegi txikia. Nik uste dut azkenean argi eta garbi itxiten dozuela holango aktuazioakaz, atzetik borondate politiko bat dagoela, eta niri horrek egi esan da lastima moten doztela. Bale, Lander, reitu. Ez da, itatu dozuz puntu pilo bat eta denborari pez danak argiteko, espero dut danakaz gogoratzea. Ez da egit ez da nondik hasi gai honekin. Hasi gara kontratazio kopuruekin, 21 gazte kontratatu dituzue herrikoak. Dituzte. Dituzte, udaletxeak kontratatu ditu. Ez udaletxeak ez ditu kontratatu. Enpresak udaletxeren bitartez, bai? Jakin... Enpresa kontratatu deuz. Guk indugu adjudikazioa enpresa batek. Eta enpresa ja kontrata deuz. Bai, 21 kontratu egon dira. Bai, hori bai. Zamudiokoak, Zamudioko gazteak. Zenbat kontratu egin dira begiralenak orotara? Hogeita 12 kontratu egin dira eta 21 izan dira Zamudiokoak? Bai, ez dakit, pregunte behar dut zenbait konkretamente, bai, ez dakit, 21 Zamudioka fijo, hori bai, ez dakit zenbait. Zenbat orotara, udaleku guztietakoak. Ez dakit. Bale, hori garrantzitsua da, ez date 21 gazte kontratatuak izan direla Zamudioak oso zenbaki polita da. Baina, bebai, jakin beharko genuke orotara zenbat kontratazio egin diren, eta gian izan gaitezke pizkatxo bat ambizio, ez dakit, con un poco más de ambición. 21 izan beharren, igual izan daitezke 30 edo 40. Segun eta zenbat kontratatzen diren. Txon, niretzen da. Bale. Kontratoi buruz, hori, esan... Ai, madre, itxaron, Udaleku eredu eta zari zarete. Espezializatu egin direla. Espezializatu egin dira. Zeren arabera. Zer nahi dugu lortu udaleku horiekin? Nori eman nahi dugu zerbitzua? Ze zerbitzu mota eman nahi dugun? Zer gaude egiten? Ze aizialdi eredu basari gara? Zerbitzuak eskaintzearen, umeak ara eramatearen eta egon daitezela bakarrik, edo horren atzetik badakagu helburu hezitzailerik.
badaukagu helburu pedagogikorik. Horretaz, aipatu ere, ez da egiten inun bez, eta umeekin ari gara. Umeak ezitu egiten dira. Baloretan, mila gauzetan. Baina hori aitatu ere ez da egiten. Bakarrik kampusa ez dakizeinena, haber profesionalak ditugun ingelesekoak, ditugu, Messiren bat behar badugun kampus futbolekoan, ez dakit. Baina horretan, buelta bat eman diogu horreri? Ze udaleku motaz edo ereduetaz aritu behar garen? Eraldaketa batean gauz, etengabekoan, eta eskerrak. Guk ez dugu esaten orain dela 30 urteko uda izan behar denik, Ez, imposiblea da gizarte aldatu den linean. Imposible baino imposibleagoa. Orduan, horretan ez dugu zentratu nahi. Ereduetaz, hitz egin dezakegu herri guztiarekin. Hartuko ditugu parte implikatuak eta hitz egingo dugu familiak, hezitzaileak, umeak, udaletxea, danak. Guazen hitz egitera danon artean. Eta gero, etengabe, aipatzen duzu Lander, politizatu egiten dugula. Parkatu, zu eta biok hemen politikoak gara. Eta zuk egiten duzun lan guztia politika da. Nik egiten dudana udaletxean bezala. Orduan, niri ez esan zetengabe entzuten dago, politizatu egiten dugula, EH Bildutik nator, partido politiko batetik. Eta laitz ziorria naiz, bere barruan dagoena. Eta zu Landerare txabaleta zara, EAJ PNV-tik. Orduan, ez esan berriro politizatzen dugula, ze zuk ere bai egiten duzu, biok, no somos hermanitas de la caridad, ni tú ni yo, bale? Orduan, hortik abiatuta, guazen egitera guk zer egin dugun, guazen esatera, eta klaro egon garela, zuek epini duzu esen bilera horietan, zelan ez gara egongo, herriko partaidea gara, eta herriko jendeagatik eskatzen gara ere bai. Naizta zuri igual deserosotu, baina ezke hor egon behar gara, jendea deseroso egon da, oso minduta prozesu honekin, eta gugana etorri da. Zeo zergaitik etorri da gugana, gu ez gara joan, hoi hartu zaituzten guk ez dakigu nork aurkezten duen bere burua. Jendea etortzen da gugana, zeo zergaitik etorriko da. Baina ez haiek politizatu nahi dutelako eta guk politizatu nahi dugulako, baizik eta erantzunkizun bat dugulako udaletxe honetan. Eta gure ardura betetzen ari gara, hau da gure ardura. Zuei herriko jendeak esaten diguna adieraztea. Eta ez gabiz politizatzen zuk erabiltzen duzun horrekin, politika egiten ari gara, zuk egiten duzun bezala. Baina orduan basa Zilegia da, baina zube bai Lander, orduan zer leporatzen diguzu guri? Zer leporatzen diguzu politizatzen ari garela? Txosen negatibo txat hartzen dozu, baita berri horretik. Ez erabili hori. Hori bera egiten ari zarazu, zuk zure eredua daukazu eta guk dugu gure eredua. Bale, ya está. Hori da, baina zabiz, etengabe, zehaz motzarra politizatzen gaudela, ez, guri gazteak etortzen zaizkigu, hau gertatu zaigu, gazteak eta familia. Bale, ya está, zuek. Eta gazte... proiektu horretan, eta zuek esan dozue beste proiektu batzutan. Baina, sabes, desprestigiatzen guk egiten dugun lana. Hori ez da? Bai, Lander, esan duzu, eske politizatzeko joera daukazu, ez ere egiten duzue, zuek EH Bildutik, ateak zabaldu ditugu udaletxekoak, bateak zabaldu badituzue, gu bagoaz, eske bertakoak gara, herriak hautatu gaitu. Sentitzen dut, baina horrela da, eta jarraituko dugu egoten. Eta arazo bat baldin badago, eta herriko gazteak, herriko nagusiak, herriko umeak, familiak, gugan atortzen badira, jarraituko dugu, herriak ere bai gu hautatu gaitu. Hori argiokin, gai honetan eta guztietan. Eta hemen egiten den guztia politika da. Dinot, eski berriro entzutea, politizatzen ari zarete, bai, politikoa gara. Egun politikoa gara, izena bizen batekin, eta daukagu atzetik talde politiko bat. Hori, formatzen ditugu gazteak. Udaletxetik albideratzen dakie. Privilegioa da. Noski baietz dela privilegio bat. Eta zoriontzu eta harro egon beharko ginateke. Daukagun gazteria formatua eukitzagaitik. Orduan guazen hori benetan apreziatzera, baloratzera, eta gazte horiei emotera lana gure herrian, ez aldameneko herrian. Gurean, zergaitik, zertarako, gure herrian sortu behar bada giro hori, umeak gazte eta gazte nerabe eta gurason artean sortu behar da. Ez herriko umeak somorrostroko gazte batzuekin. Herrian baditugu gazteak, guazen herri harremanak sortzera, baina oso garrantzitsua da ez, nahita eskoa. Zegero zelan daukagu herria. Ez ditugu alkarri ezagutzain ez gazteak, ez umeak. Ekintza hauek horretarako dira, oso aproposak. Zeda ekintza ezitzaile bat.
eta transmititzen dira baloreak horretan. Eta oso garrantzitsua da, ume batek eukitzea eredu gazte bat, bere herriko gaztea, bere herriko nerabea, bere herriko aita eta ama berriak, bere herriko aita eta ama hoien gurasoak, danak elkarrekin, komunitatea sortzea. Hori da egin behar duguna, Zamudion. Eta hori da, olako kontratazio itxusiekin egiten ez duguna. Herriko gazteak beste herri batzuetara bideratzea. Eta hori guk, udaletxe moduan, bermatu beharko genuke. Eta ez legalki gauzelako behartuta. Ez gara egongo, segurrenik ez gara egongo. Baina segurrenik egongo da eraren bat, hori bermatu alizateko, urtetan egindan bezala. Eta zein polita den herriti joatea, eta herriko umeak gazte batekin harreman eukitzea, eta begirada bategaz asko esatea ume batekin. Eta ume hori babestuta sentitzea, bere herriko gazteak ikusten dauzenean, berdindate futbolean, zein parkean, zein txakurra pasietan, zein pote bat hartuten dauzela. Ze garrantzitsua eta beharrezkoa den. Herria sentitzea, eta jendeko herria herritarra sentitzea bere herrian. Horlako ekintzekin ez dugu hori bermatzen. Orduan nik uste dut badaukagula harro egoteko aitzaki pilo bat gazte ditugun gazteekin eta gure herrian lan egiteko aukera hori eman behar zaiela. Eta oso garrantzitsua da lan egitea. Noski, danok behar dugu dirua. Holan da. Baina aisialdi hezitzailean haratago doan balore bada, dirua, eta begiraleak dirua jasotzearena. Hor badago, gauza pilo bat inplikatzen direnak, eta dira harremanak, eta harremanak ez ditu egiten diruak. Eta gauza gehiago baditu, baina apuntatu gabe, eta orain onaino. Baina benetan dala gai bat, ondo hartzekoa, eta luzatzen dizuegula eskua, askotan esan dugu, eta prest gaude. Nik uste dut urtetako esperientzia dugula gai honetan, eta prest gaude egiteko. Luzatzen ditugu eskua, benetan, nahi badugu, Zamudiok aizialdi polit bat eukitea, badakigulako zen lan egin. Mesedez, jaso gaitzazue, eta aurrera egin dezagoen elkarrekin. Aipatu gure dut, esan dozu ez dakizula ziur, baina uste dozuela 32 kontratatu egon direla, gitxi gora bera, 21 pertsona Zamudiotik hori badakizue ziur, usteko jazten jakita 21 pertsona horrietatik ze kontratu mota izen diren, eta zein momentutan izen diren kontratatuak, zebe bai, errepikatu dozu behin da berriz hori enpresan esku dagoela, guk ezin dagoela ezer egin, baina momentu baten esan dozu, kartelak ikusi ostean, enpresa gazberba egin gendula, eta gero dei batzuk uste dut egon zirela, orduen voluntadea badau egin daiteke zeo zer. Ze momentutan egin da dei hori, ze kontratu mota jarri zaien 21 pertsona horiei? Ze kontratu indakien enpresa hori, nie ez naz sartuten, base, uste ezin nazela sartu, base, hori ez dakit egon albadan bez, legoetan ez dakit jarri albadan edo ez. Alan dabe, nik bai guk eta bai nik alkate moduen ez gabi zaituten justo azkenengo momentu arte, base hemen badakizuenez gai asko dauz, eta ez gauz justo momentu arte. Komentetan dutxun moduen lehen, arazoak sortzen direnean, konponbide bat konponbidearen bile joaten gara, ez? Orduen guk ikusi gendunean arazo bat egoala herrian, horretan jarri gara, ez? Bestela, badaude teknikari batzuk, udaletxean, bermatu behar deurienak eta responsable direzenak kontratu horregaz. Orduen, gurutzut esan gu ez gabizela dituten, badauz teknikari batzuk bermatu behar deuriena eta arazoak badauzen gu gauz konponbidea aurkitzeko, ez? Eta zentsu horretan nik esan da ez dakit, ze kontratu mota dekien, hori da enpresak dekien gauza bat, eta ez dakit, ze behar badoztien edo eskatu albadotxietan bez. Eta gero, beste alde batetik esan dut zutok eta mabi, ez dakit, gure bazu, komenteko dute teknikariagaz eta esatea zenbat kontratazio diren, ez dakit zenbatin direzen. Esartu 32 zifra, ez dakitut esaten exactamente zenbat izen direzen, baina kontratazinoko kontratuek eta bar,
uste dut ez dela udaletxearen erantzunkizuna. Azkenan, gu udaletxe moduen ezin gara imaginatu hori egiten dugu zen obra guztietan. Ezin gara enpresa guztietara jakin, ia ze kontratu mota dekien obratan dabizen langileak. Gu azkenan bermatu behar duguna da, legalki dela beste, eta alden neurrian zerbitzu hon bat emoten dela. Lehen komentatu dugu moduen, gutxat jentea, herriko jentea herrien eukitea, ona dela, lanean eukitea, ona dela. Baina garrantzitsua dena dela bebai, lana eukitea, eta horregaz, alaitz, esan dakoagaz, azkenan herrien danak ezagututeko, ondo da, baina badakizu edo badauzela monitore batzuk, behar izanak dekiezela, edo bai etxean, edo bai, eta azkenan lana eukiteak, onorazkoa dela. Osa, gutxut esan danetari dagoela. Eta kontratuen gauze iratien ikustoten enpresan gauze dela, guk aldan neurrien bermatu dugu, guk eskatu dugu zen kondizioak bete direla, eta gu ezin gara sartu ia zelako kontratu mota eukide birien bakotxa, ez da gure kompetentzia bez, oza, gu esan dugu ezin gara sartu horretar arte. Oza, da, enpresa pribatu bateri sartzea horrek ekingo du, me imagino, gerente bat edo responsable bat eta teknikari batzuk eta nau sartuten ni udaletxe moduan euren lanean. Oza, guk hori ezin dugu. Ez dut esaten euren lanean sartzea. Esan duzuen arte egaztxori herrin bidez indala adibidez. Horben gauza, adibidez, ez dakiz eman deskripzio egon diren 900 inguru. Bada proiektu oso potente bat eta garrantzi handia dekona Zamudioko 900 nume hartuko deuzena urtero udalekuetan. Hemengo txegu behar duen denpora, alaitzek esan duen moduen, gu lanerako pres gauz, bebai danon artean pitzetan dugulako dela gai bat oso garrantzitsu herrirako, eta gauzak, bai, enpresan ez gara sartuko, euren lanaz lan inbehar deurien, baina bai udaletxe moduen eta herritar moduen poseiatuko gara, danon onurarako izango diren igual erabaki batzuk hartzen eta gure eskuel usatzen dugu horretarako. Bale. Baina, bueno, por lo menos kanpoan jaso dugun Zuzentzeko apurret ez direz izan bederatzi inskripzioa, baina Beraz, hainbat gauza bermatu behar ziren, bai zerbitzu ona emotea familia honei, hor dagoen rotazio begiraren artean, hemen disponibilidadea, eta guk azkenan uste dut aretzen modun bermatua izan behar dugula bai zerbitzu ona, ideala, argi dago, Zamudioko gazteri edo begirale guztiok lan egitea hor. Baina pleguak betetzea momentu horretan, enpresakoiek betetzea eskatzen dana eta... Itxe, baina pleguak betetzen dituzten horiek zergaitik ez dira hartu. Eske hor gabiz, hortik ezin burutik endu. Eske guk uste dut, udaletzen modun ezkera bezala hor sartu hor enpresa bat. Nola ez ez? Guk berbain aldugu esan ez Zamudiokoi ez dakit, eukitea preferentzi bet, baina ezin duzu exigitu enpresa bati, bai zerbitzutan edo obretan, Zamudiokoak. Exigitu albasa, uste dut, hori biko gintzezela guk. Hori gutzatu gure helburu onena izango zala, zerbitzu ona ematea, bermatzea, eta Zamudioko begirale guztiek lanitea euren herrien. Argi da hori izango zala, baina ezin da hori eskatu enpresa. Eta zerraitek etorri dira kanpotik, eukinda gazteak formatuta baldintzan betetzen dituztenak, eta ez dira hartu. Zerraitek sartu hori izan aldabe disponibilidade bat. Gu ezin gara sartu hori baloretan, azkenan ez gauz horretarako, azkenan guk gauz zerbitzua emateko, itxik esan duen moduen, dan hori guzteko jakun. Baina, badauz beste begirale batzuk, beste herri batzutara joan direla. Beste herri horretan herrikoak ez direzen jentea dago. Pues claro, bai. Bai, hemen hartuak ez direlako izan, Ez nahi. Bueno, batzuk... Errepezka. Nork ez du gure bere herrian lanik egin? Bai, igual da, laitz, ez dakit, hemen enpresaren erabakia da, nor kontratatu aldeuen, nor kontratatuko daben, eta aporren nor, gutxut esan, ni gu horretan ezin gara sartu, eta ez gara sartuko. Legez izin da. Eta bai ezkezin izin da inoz, eta ez da gertatu hau.
Orduen, egia da, zut dinosuna, ezin dakola inori exigitu hori, baina jarrera, bai baldintzatu leike gero enpresak zer egingo dute. Eta orain arte ez da gertatu hau zergaitik. Eure be badaki dielako, udala posik egoteko, herriko monitorea kontratatzen badakiz, hobeto dala. Eta aurten ez bada hori gertatu, da, zer gertatu da? Igual udalak ez debela erakutsi horren besteko borondaterik interesik hori gertatu da din. Bestela, eta hori demostratzeko, da, iratik izan dugu murez, papelak urten, eta urrengo egunean, edo urrengo egunetan, Ilebire. urrengo egunetan, kontratatuak izan zirela, ezetza emon jakien batzuei astebeterako, edo bitiko, edo galatzako. Orduen, horrek esan gure deu, udalak bai inaldeuela zeuzer. Hori, enpresak aldatu zeuen, hori zeraitik, bat amatek, zeuelako, du. Hombre, eski egun momentu hortan, hori irakurtzen dugunean, udala modun, kezkaba sortzen, danon artean modun, kezkaba sortzen da. Hori lehen hautik ari zeu eskero, esan gertatuko. Guri eltzen jaku, guri adibidez, kartela da portala batzuetan eltzen da. Ordu momentu horretan, kezkaba sortzen da eta reakzionin behar dugu. Ondo. Esan gure deu, zer esan gure deu horrek? Esan gure deu, borondatua egon eskero. Borondatea egon da, eta momentu horretan. Baina ez dala gertatuko, lehen hautik, gero egin zan hori. Edo zu, monitorea badeko zuzerrikoak, kontrata izu zuzerrikoak. Ezin dozu derrigortu, badakit. Eta bermatu behar dugu be, hor pinten zana, betetzea, hor zeuden batez be, begirale guztio, dana kumplidu egiten zabiela, eskatzen zana. Hombre, alboko herrirako kontrate bat zoz enpresa bat ginen? Ezin dana egin ibez, kartel baten, hori egin ez esan, hori egin ez. Bai, komentetan gabiz hori dauz. Orduen, pertsona batek edo bik edo ez tekiela monitoraren, nik horregaz bebaik eskatuteko nintzen, digo, no creo, pero bueno, badazpadan bezkatuko dugu, ia dana kumpliuten badeurien, no? Osa, nik nire deia enpresari, bebai da, garantizetako ligatan iminten duela, bete dala, ostan arazoa guk enpresa bazeukiko genduan. Gero beste guzea eta betetzen bada, ja hortik aurrerako gauze, baina, enpresak bermatu dozku, edo esan dozku, danak betetuten duriela hori. Baitzik esan duen moduen, hau kezka bat izen bada danontzat, eta aurten pase da holan harritu dozku, egon diren zalantzak, urrengo urtera begira, igual aurretik berba eginda enpresagaz, eta beste norri batzuk hartute, ekidin alda egoera. Eta horregatik udalaren zabaldu dugu saklaretako. Eta gero bai, egazetik iten dugu, iten dugu zelan da, oferta bat. Aurten ustaian ezin izin dugu atara, joan garen moduen, eta azkenan berandu injaku, eta horren erantzunkizuna gurea da. Hori bai da lagu erantzunkizuna, justo ibiltea denboragaz, teknikamente bai, egon gara udaletxan egon garen moduen, eta ez da eskusa bat, bai, realidade bat bai da. Eta zentsu horretan bai, azkenean, egazek ataraten duzaren ofertak, guk ezin gara ibilidez ze kontratu iten dan, nor doan edo nor ez doan. Gure ideia bai da, alik eta pertsona gehien kontrateta, bai uste dut ezin garela sartu horrain. Azkenan, hainbat kontratu dauz hemen, beste tipokoak bai, eta ezin gara horretan ibil, ez da gure, beste... Bagian eman barko diogu garrantzia bereziago bat, ikusita ze ekintza potentea den eta zein onoragarria izan daiteken gure herriarentzat. Eta berriro gure eskua luzatzen dugu, honetan elkarrekin lan egin alizateko eta guztioneri buelta bat emon alizateko benetan beharrezkoa ikusten baduzua. Gure aldetik prest gauz. De hecho, solo porque siempre estamos oyendo que hay que darle vueltas a Lude y tal. Ahora no estoy metido yo directamente con actividades de UDA, pero cuando hemos estado, a mí me consta que el UDA de Zamudio, los campamentos de Zamudio son un referente. No es un referente a nivel de Marco, es un referente a nivel de todo Vizcaya, o más diría. Y creo que eso viene
por lo que quieren. Se ha estado constantemente digo, o sea, ha habido cambios en los UDAs a lo largo de toda la historia, desde cuando erais chiquis vosotros, digo vosotros porque a mí me tocó, soy un poco más mayor, pero yo tengo constancia de que ha habido cambios. Esos cambios han sido porque... Eso solo faltaría, ¿no? Que no hubiera cambios. No, me refiero que... En 40 años, si no estaríamos... Ya no me refiero me refiero a lo que yo digo aquí. En los últimos 8, 10, 12 años ha habido cambios, sin duda. Y eso es porque la gente, pues más o menos lo demandaba. O sea, continuamente estamos diciendo de que hay que hablar... No, es que desde Vidala se habla con la gente. Claro, faltaría. O sea, me refiero que evidentemente todos No estamos los poniendo en duda campamentos, eso, Manuel, todos los para campus, nada. Sí, o todos los campus no pueden tener el mayor éxito del mundo, pero o sea, se cuenta con la gente. Y cuando se han producido esos cambios ha sido porque se ha contado con la gente, con netas, con nada más, y teniendo en cuenta todas las cosas que he estado diciendo tú antes. O sea, formación, valores, el pueblo, el municipio, el tal. Que sabemos, Manolo, sabemos que se cogen programaciones así y se hace esta programación que vale para Valchisqueta, Somorrostro que he dicho antes, Baracaldo, Lezama, Zamudio o Apatamonasterio. Y te la ponen aquí, te la implantan o la llevan a cabo. Yo creo que Perdona, pero hay- es que no puede ser. Yo, aquí los programas cuando vienen, para las licitaciones, entiendo que, no sé, este año con los contratos que ha habido con distintos campus como ha sido, pero cuando anteriormente se han realizado las correspondientes licitaciones, o sea, en los pliegos técnicos que venían los programas, los técnicos del ayuntamiento hacían sus valoraciones. Esta empresa presenta esto, está esto y está esto. Y eso requería de una puntuación y de una valoración, lo cual hacía que Que también muchas la veces es... licitación la ganara uno, la ganara otro, aparte de la parte económica, bueno, sabemos cómo, ¿no? Me refiero que sí, que yo puedo entender que las empresas tienen sus programas y podemos pensar que lo vienen aquí y lo implantan. No, aquí se ha hecho un trabajo previo. Para conceder la licitación o la adjudicación de una licitación a una empresa, ha habido una serie de técnicas y de técnicos que han estado valorando todas esas cosas. Sí, lo sabemos. luego Lo también sabemos. luego haya- Pero aún así no se adecúa esa programación a las características y a la historia de Zamudio, que es lo que como valores Bueno, educativos ahí queremos ahí transmitir es a donde nuestros te quería hijos. decir que Pero eso- creo que sí que va algo... Joder, es que Pero bueno, lo sin que más. tampoco está bien es que, joder, es como que lo mismo que he dicho antes del tema de las ordenanzas, pasa un poco parecido aquí. Al final hay varios técnicos que están valorando esas ofertas y al final la parte política tampoco participa, quiero decir, tan activamente en esos pliegos, porque además entiendo que los técnicos, en este caso de ciudadanía, también tienen contacto con el resto de municipios o con otros técnicos. Entonces, creo que la política que se sigue también es de hacer un poco caso al que sabe, que al final los técnicos también están para algo y está claro que al final la última decisión, por supuesto que es nuestra. Pero también es verdad que nosotros tenemos que tener una política de entender al técnico, que es realmente quien nosotros vamos a estar aquí durante un tiempo, pero el técnico ha seguido, en este caso de ciudadanía, toda la historia y sabe que los cambios que se están haciendo. Yo muchas veces he hablado con ese técnico de, joder, a mí me gustaría volver a la experiencia que yo tenía cuando era pequeño en UDA, pero no puede ser. No puede ser porque la sociedad ha cambiado y a mí y los udalecus que teníamos nosotros, que íbamos todos juntos a no sé dónde, pues me encantaba, pero ya no puede ser, porque las familias te demandan otras cosas. Nosotros a mí cuando me han parado en la calle he tenido buenas opiniones del UDA. No sé, seguramente habrá buenas y habrá malas, pero a mí la mayor que me ha llegado son buenas. Si me llegaran malas, el primer interesado en cambiar el sistema sería yo, y el equipo y yo. Porque vería que no están haciendo. Por ejemplo, con lo del parking, vemos que hay un problema, que la ciudadanía no está de acuerdo, pues se toman decisiones. Pero si la mayor personas que me vienen a mí de los udalecos son cosas positivas, entiendo que además estando el técnico valorando esos pliegos y demás, pues no sé. Otra cosa es que a ti te guste o no te guste, pero al final la realidad del pueblo pues es la que es. Yo, Lander, no digo bajo mi criterio, ¿eh? Yo como política que estoy aquí lo que quiero es conseguir un tipo de pueblo con unas dinámicas de entendimiento, de relaciones, y es a lo que quiero llegar. Y el tiempo libre es básico para eso. Sí, pero... Entonces, según qué tipo de tiempo libre organizamos, lo conseguimos o no lo conseguimos.
Y no tiene por qué ser el UDA de hace 30 y 40 años, ni tiene que ser el de hace 20, pero igual tampoco tiene que ser el de este año. Sí, pero que al final lo que te quiero El decir... servicio de duda como tal, me parece entender, en las medidas y demás, tiene una buena valoración onareko, Osea, nik uste te mando Zerbitzu bezala. Zerbitzua ona izan dela, Zerbitzu bezala, bai gero ekintzak begiratu behar Eredua, igual, ez? Ona izan da, eta Ez, baina ereduaz igual hitz egin leike gehiago, igual, urte bete daukagu. Ereduaz hitz egin leike, ereduaz, igual, ez dakit, zut inozu, pues igual, kanbusek, pues, referentzia bat direla, ez dakit, igual izan behar dire honek, edo este batzuk, edo beste modu, dino, urte bete dauela, horrek eusek komentatzeko. Eta orduan nik ez dut ikusten arazorik horretaz, aburuete bateratzeko kriterioak eta. Interesak danonak berdin direz, laguneak pozik egitea, herri egitea, eta hori. Eta hori, nik ez dakit ez dut ikusten. Detektatzen horrelako bete beharra eredua ez dela ona izan, Horietan jasota, enpresak bideratu dituzten inkestak familiei eta jasotak dauzena valorazio ona izan da. Porque tú, ella misma, tú has estado conmigo en mesas de contratación. O sea, los pliegos cuando se sacan, se tienen, ¿no? En los pliegos aparecen muchas referencias a actividades municipales, o sea, municipales me refiero, con una identificación social muy zamudiotarra. Eso se pone en los pliegos. Hay ciertas, Sí, que yo he estado también en esas mesas de contratación y he tenido programaciones en mis manos y las he leído. Ya, pero luego la realidad es que... Y los niños de Zamudio no saben qué es Malpicador y quién vive allí, por ejemplo. Y mediante el mundo del tiempo libre se puede trabajar las zonas de Zamudio, la historia de Zamudio, el patrimonio. Y no aparece por ningún lado. Claro, y estamos en Zamudio. Sí, y a mí me da mucha pena y algunos lo sabrán. Pues algo tendremos que hacer para cambiarlo. A eso me refería. Yo estoy de acuerdo contigo. Lo ideal es que sería que todo el mundo supiera dónde están las ermitas. Pero luego llega lo que llega. Pero la realidad es que si tú te pones con el crío a decirle dónde está cada ermita, seguramente el segundo día te va a venir. Pero ya el cuarto y el quinto... Si se lo cuentas así, seguro que ni viene. Pero si se lo pones en metodologías diferentes, lúdicas, seguro que sí. Entonces, bueno, yo creo que esto es un poco de hablarlo sentado, relajado, tranquilo, pero para eso tenemos que tener voluntad y querer hacer ese pequeño, no sé, eraldaketa bat. Lan handia da, lauritea, baina, gure aldetik borondate hori da, eta usteko jasko. Me consta que en los pliegos se hacen referencias a todas esas cosas. La realidad es que luego, oye, cada empresa cuando se presenta, pues presenta lo que presentas también. Y por mucho que quieras sacar el arco, que no hay que dejar de hacerlo, lo tengo muy claro, ¿vale? Pero bueno, que se intente que se siga haciendo. Me consta. Nik begira da, nire txanda da berriro ere. Bale, hau, bada ikastarte hasieran antolatzen diren ikastaroen arira, bai? Badakigu zenbat ikastaro ditugun, pilo bat, ez? Martxan ipintzen ditugu, iraiero urrian hasten dire igual, ez? Iraien matrikulak, eta bueno, gure zalantza da, edo jakin gura geneuken, haietatik, 14 ikastaroa guztu dituzuela edo ditugula martxan, 29 talde, zenbatu ahal izan dugunagaitik, eta jakin nahiko genuke, hauetatik zenbat euskaraz egiten dira, edo bermatzen dugu euskaraz direla. Baldintzagiriak, zeo zerdin honen ingeruan? Bai, esan da kurtsotan, momentuz pliego horretan, ez nazartu. Badin jontzut, uste aurreko alkatak behin baino horietan esan duena, berak bai esaten duela, edo ez dakit pliegoetan be, iminten baduen zeuzer euskararen kontu edera, edo ez. Egie da, enpresari bai esaten dakiela, alden neurrien euskaraz egitea aktibitatean eta tailerretan. Gero, errealidadea zein den, zuk badakizu, pliegoetan obligatoria lan euskara. Gero, errealidadean, aparte ezin dela imini, imaginatu, imini halko zala, gero realidadea behalaitz beste bat. Aspaldin dugu berba honen kontu hori buruz, eta azkenean, horretan buru belarri bili bar garela badakigu,
baina, bueno, sarritan badakigu euskera, azkenan bermatu, badakizu zelango joerak dauzen, zu euskaraz badakizu, bai, kanpoan beste persona bat ja sartuten badago euskeraz jarraitu ja joera erderara doala. Eta hori ez dinan nik. Euskarako mankomunidadeko teknikaria zeukin dugu zan batxarrak azkenen aurreko legaldian beragaz komente izen dugu. Horrek ez dugu gure esan euskararen kontuen buru belarri bili balgaren. Bai, egia esan da... Bagara horren errealidadaren konstienteak, baina horregaitik konstienteak izan da, eskatzen duguna da, pititxoat aratago joatea, ez da, tentsio maila hori ez galtzea. Azken egiten duen, bueno, karo, ez duen ezbertzen bate, venga, eta orduan euskaldunari ez dako bermatzen bere eskubidea, euskaraz egitearena. Orduan, aber, zer egingo duzuen hau bermatu alizateko. Bueno. Ze jakin badakigu beste udaletxe batzuetan euskara hutsean inpartitzen direla eta posiblea dela begiraleak daudela, orduan, Zamudion zergaitik ez. Gero bakizu herri bakoitza errealidad ezberdin bat dela. Ez dela berdina Bermeo, zein Zamudio. Azkenan deko Zamudio inkesta baten atara gendun, linguistika inkesta baten atara genduna, Zamudio da Txorierriko herriko hizkuntza gehienetan berbaiten den herria. Pues ez dezaguna ez du gurea. Eguneko 60 gora euskaraz egiteko gai da. Bai, hori, gure esan. Orduan, segaitik, ikastaro hori bat dekozuz, bardin duzte, yoga, zugadaritza edo marrazkigintza ez dakit. Ez? Ikastaro hori bat dekozuz, zuk izin duzu, zuk esan duzu. Nik izin dut zeta obligo inori euskaraz egiten, ez. Zu bai egin zeite, bat eskainiko dut euskeraz eta beste bat erderaz. Eta monitoreak ingo deu euskeraz denbora guztien, eta yoga ikastaro euskeraz inpartituko da. Hori bai inzeikezu. Bai. Zemet ikastarotan egin da. Baina, bakizu zepaztan da, azkenan, guk ikusten dugula ideia ona dala, bai azkenan, euskerara joango dire euskera dakitenak. Eta gure burua bebai izen behar da, euskera erderan ibiltzea, euskaraz bakarrik inpartituko badan, erderazko jentea esan euskera da joango. Eta lotuko euskaldunok ez dugu eskubiderik euskaraz... Bai. Erdaldunek bai, guk ez? Bai, eskubidea badeko zu, bai, gudotuten esan dala, guk usteot euskera hizkuntzan lortu behar duguna da euskaldunek ez direnak euskeraz berbaitea. Eta zuk azkenean iten baduzu bat euskeraz eta beste bat erderaz, euskeraz dakitenak generalmente ona joango dire eta ez teurienak gure euskeraz ezeber jakin ona joango dire. Orden, igual hobeto da apurbet euskera erderan ibiltea, zikeran hitz batzuk. Hori ez dugu egin eta ez da ingo. Ez da ingo inoz, ez daiten inon. Eta alderantziz bai gertatu leike. Zuk bi ikastaro bat dekozuz, bat euskeraz eta beste bat erderaz, egongo da bat, erdi kilikolo da bilena euskeraz, baina ez dekona lekurik matrikulatzeko erderazkoan. Ze demanda asko dau. Eta orduen dino, ziurtatzeko euskerazkoa da joango naz. Total, itxi gora bera ulertzen dut. Horrek alegin bat egingo dugu. Osea, hori bai da positiboa. Bai, azkenan bermatu behar dire euskaldunen eskubideak, horreta jarrak euskaraz jasoteko, eta erdaldunei herramientak emon bebai euskalduntzeko. Espa bere inoz ez dugu emongo eta horretarako erabaki politikoak hartu behar dire. Zamudioko euskerari garrantzi emon da eta etorkizunera begire oso betxe aldera. Solo una cosita, al margen del enfoque social. Si es difícil encontrar monitores. ¿Por qué dices que es difícil? Es muy difícil encontrar monitores para ciertos cursos ya en castellano. ¿Pero por qué? ¿Por qué dices eso? Pues porque no hay. ¿Y por qué en otros sitios se hace? A ver, yo te estoy diciendo que es difícil, no que no se puede hacer más. Que es difícil. Es que llevo viendo eso muchísimos años y aquí no se ha conseguido nunca ninguno. Aquí se ha intentado y ha habido veces que no se ha conseguido. No, mira, yo te voy a decir, por ejemplo, Zumba. Por ponerte un ejemplo, Zumba. ¿No? Que es una cosa que hacen gente, pues, de unas edades, ¿no? Jóvenes, en general. Los monitores normalmente pues, suelen ser gente joven, ¿no? De joven, pues igual menos de 30 años y así, ¿no? La mayoría de esa gente
en Euskal Herria ha recibido la educación en euskera. Es decir, están capacitados para impartir las clases en euskera. La mayoría de los jóvenes de este país, menores de 30 años. Entonces, no me creo que no haya monitores capacitados para Zumba en euskera. Te he dicho Zumba como me da igual, o Marasiguintza, ¿eh? El curso de patinaje sí que se da en euskera, por ejemplo. Sí, que es dirigido a niños. Dirigido a niños. Sí, pero Social los euskera, adultos también 100% tenemos porque derecho está- a hacerlo en euskera. Sí, que eso está claro, que tenemos derecho. Pero bueno, se trata un poco de Es compaginar. intentado y ha costado. Nada más, es simplemente eso. Ha costado y luego ha pasado lo que ha pasado. No, pero yo creo que eso es voluntad política, porque si en los pliegos de condiciones tú dices que los cursos que se vayan a ofrecer deberán tener una parekidetasuna, ez, horretan, euskara gaztelera artean, Elebiduna. hostia, bete beharko da. Jartzen ez baduzu, ez da beteko, sekula. Eta hemen ez da aurrera pausurik egin, inoz bezeta. Ezin dut ulertu sukaldaritza talde bat, ez? Bi badauz, zeraitik bat izilei euskaraz egin. Zebaz, Zamudioko herritarren erdi baino gehiago, euskaraz ulertzeko gai da. Ulertzeko 70% esango nuke. Nik, ulertzeko. Ostia, eskubidea du. Behintzat eskaini ez, eta gero, bueno, ikusiko dugu zein den erantzuna. Eta bideratu, lagundu bebai bideratzen horra, Lagundu bebai bideratzen horra. Hombre, lagundu behar da, bai. Bueno, nik ez dakit 70% dozen betan, bai, uste dut, euskera ez dakiten eri bai integratu inbar dakiela. Eta zentsu horretan, uste dut, guk euskaldunek badakit eskubidea deko guzela, bai, nik ureko noinke, nire eusokideak ez badakin euskeraz, apurka-apurki joatea. Eta nik uste dut horretarako integratu inbar dala. Integratzeko. Dana erderaz eskintzen badutzezu, zelan integreko da. Zelan integreko da dana erderaz eskintzen badutzezu. Ez da, nik uste dut jarrera integratzailea badaukagula, ez? Bakigu da nok nondi gatozen eta non bizi garen. Eta Zamudiok jokatu dau abegikortasunez kanpoko jendearekin bizitza guztian. Eta jarraitzen dau, eta jarraitu behar dugu. Baina euskaldunok garenok bebai ditugun eskubideak bermatuz, ez? Listo. Bai. Vale. Bueno, nik ingurumen batzordearen inguruan gauze batzuk aipatu gure dutez. Bueno, testu inguruan ipintearren, oin arte 3 batzorde egon izen dire Udal gobernuen, kultura, hirigintza eta ogasuna. Eta Zamudioko Bildutik gogor kritikatu izan dugu beti batzorde horietan EAJak esartzen dituzuen dietak eta soldatak. Aurten 125 eurora arte egin duzuen igoera bat egon da. Hori biderkatu behar da komisio bakoitzeko eta zigen egotzi bakoitzeko, bileberatuak kontuan izan barik. Eta hori gutxi balitz, aurten lehen aldiz batzorde berri bat sortzea erabaki duzuen. Horrek aurreko 3 batzordek suposatzen zuten gastu izugarri eta gure ustez guztiz lekuz kanpokak, oraindik eta ere handiagoak egitea eragin du. Batzorde berria sortzerakoan, beste horren beste igoko da gastua, beste 125 euro, hori bider bederatzi. Hori horrela izan da, hasi aurretik argi utzi nahi dugu ingurumena zaintzaren alde gauzela guztiz, ezkerretik eta betik hasita, herriarekin batera, ez dagoelako horren alde egiteko beste modurik. Eta murgilduta gozen sistema kapitalista honek amalurra sontzitzera daramalako etengabe. Eta gutxi batzuen mesedetan denok pairatzen dugu zelako ondori horiek. Hori argitzi nahi genuen, zalantzarik ez gelditzeko gai honen inguruan gure posizioan non kokatzen dugun. Behin hau argituta, zalantzak ditugu, komisio berri hau sortu zela jakin genuen unetik, zergaitik sortu den komisio hau eta ez beste bat. Adibidez etxebizitza, berdintasuna, badirelako bebai garrantzi handia duten gaia. Nork erabaki du batzorde berri hau sortzea? Suposatuko duen gastuarekin egin alduzue batzorde berri hau sortzea justifikatzen edo beharrezkotzat egiten duen balorazioren bat ikusi nahiko genuke. Eta zeintzuk direz helburuak? 4 hilabetetan izan ditugun bileretan, zuen gandik jaso izan dugun informazio bakarra, aste klima deritzona izan da. Eta programazioa begiratuta kultura arlora mugatuta dago bakarrik.
antzerki, tailer, gastronomia eta barrekin. Ez diogu daukan garrantziak kendu nahi, baina gure zalantza da, gainera kultur teknikariak egin duenez, benetan beharrezkoa da batzorde barri hau sortu izana, berriro errepikatuko dut, honek dakarren gastu inkrementazioarekin. Vale. Printzipioz, bueno, azteko lotu. Araitzen moduan, zuntatazan behar uste, bai, apunte gogu. Bueno, guk uste dugu, udaletxe honetan, azkenengo hamarkadan ingurumenan emon diren pausoak handiak izan direla. Proiektua, Waste for Thing proiektua, Fudaras proiektua, eta hainbat beste neurri hartu dira, efizientzia energetikoko edifizioak bai, elektrizitateko hainbat parkinan bai mini dira. Orain be, kultura lan baino bai aldizkari horretan agertzen zan hondakinen birziklapenaren datu batzuk, eta bai udaletxeak edo udalak daukan ideia plaka solar batzuk polideportiboan, polikiroldegian instalatzeko helburua. Horregaz gure dut esan, guk garrantzia handia eman gure dut segulari ingurumenari. Uste dugu ingurumena zentzu horretan, azkenan legeak behartuko gaituen aria bat oso garrantzitsua izango dela, uste dut ingurumenaren hildoan danak joan behar garela, eta uste dut aria hau ataratzeko helburua hori dela, azkenan uste dugulako ingurumenak gero eta garrantzi handiagoa izango duela, eta horrek ez dugu gure esan beste aria batzuk horretaz kanpo lotuko direla, ez? Hemen, joder, badak, Zeinuen basoz, ero. Ontxe, bueno, tranqui, badako botei. Vamos a tener que hacer dos justificantes. ¿Tenéis más? ¿Muchos puntos más? Laburre diré. Laburre diré. Muchos meses sin nada, había que preguntar. Nos tenemos que ganar el sueldo. Sí. 470 euros. Pues podríamos ir a la tarde si queréis. Ni iba a llamarnos la niña. Una villa de cosas. Viene del año, viene del grifo. Año y nunca. Pero, ¿y? ¿El grifo? Vale, sí. Si está cortada la llave, a ver qué viene. Horas y 20 segundos. Vamos como un rato más, a ver. Con el móvil. Creo que tenga vídeo de bebé. Sí, eskerrik asko.
Eta, apurbete komentetan garen zena, ez? Justote udaletxanek azken aldi honetan, aurrera pausu batzuk emon deuz, bai, badakizue organizazio mailan buelta batzuk emoten gabizela, badakizue RPT baten atzan gauzela, eta azkenan mailaz bai igo dugu udaletxonek, eta azkenan, departamentu edo sail hau bataratea beharrezkoa ikusi dugu dekon garrantzi emoteko, ez? Bestalde batetik bai beste ariak ez dakit ze ariatara en konkreto egiten duzu mentzino, por ejemplo, hemen mankomunidadean egonda, berdintasun teknikari bat daukagu mankomunidadean, euskerazko beste teknikari bat daukagu mankomunidadean, hemen organizazio, ekonomi aria badaukagu, urbanismoko aria badaukagu, eta kulturako edo herritartasun aria badaukagu, ez? Eta uste dugu ingurumen aria hau edo neri garrantzia motea, garrantzitsua ikusten dugula. Gero beste alde batetik bai, ikusten dugu herrian egin ahal izango duguzan ingurumenezko gaiak gero eta handiagoak izango direla, eta uste dut hor bai erantzunkizuna danok izango dugula. Etxe bizitza adibidez urbanismoko departamentuan lan egiten da horretan, baina ez da hainbesteko azkenan etxe bizitza ekitea edo zitea lan general bat da, eta hori errespetu behar da, baina, sin embargo, ingurumeneko gauzekaz, azkenean politikako aldekoak abiz horren atzetik, eta ikusten dugu bere garrantzia eman behar dakola. Gero bai, partida ekonomiko handiagoa edo gitxiagoa izango den, lehen komentatu dugun moduan, ez dakigu gehiago edo gitxiago izango den, ez dakigu zenbat batzorde edukiko duguzan, eta horrek ez dugu gure esan diru gehiago gastako danik, baizik eta udaletxeak emoten dutxola garrantziari ingurumenari. Eta uste dut hildo horretatik bai inguruko udaletxeak laster horretan ibiliko direla. Eta nik ikusten genuen garrantzitsua zela ingurumenari bere garrantzia motea. Bai, gero horregaz lotutezuk aipatu duzuz polikiroltegiko plakak. Polikiroldegian plaka fotovoltaikoak jarriko direla jakin izan dugu etxeko buzoira heltzen den aldizkari baten bitartez, eta itzelezko errespetu falta iruditu zaigu. Baita elkarlanerako jarrerarik adierazi ez dozuela ere. Harrigarria iruditzen zaigu, eta zuk behin eta berriz diozun moduen, behar besteko garrantzia badeko ingurumen batzordeak eta berria sortzea erabaki badozue gainera, zergaitik eduki dugu konbokatoria bakarra, zergaitik polikiroltegiko plakan informazioa jaso dugu aldizkari batetik, eta zergaitik konbokatu ez diren bileretan jarri deu ez dagoela garrantzi nahikoa duen gairik honen inguruan. Baloratu, ideia proposatu edo lankidetzan aritzeko aukera guztiak baztertuz eta alde batera utziz. Bestalde, aldizkarian agertutako informazioan arire, zalantza batzuk sortu zaizkigu, aldizkarian horrela dio. Polikiroldegia, futbol zelaia, frontoia, udaletxea, adintzuen etxea, gazte estazioa eta eskola hornitzeko beste energia sortuko da, holan dino. Hori horrela izango da? Autosuficiente izango da? Edo bateriak jarriko dira eraikinetan eta energia saldu eta elektriken faktura murriztuko da. Uste dugu autosuficientzia eta elektrizitate sortza kontzeptu desberdinak direla eta albiste horretan informazioa falta dela. Nork egin du eraikuntza guzti horientzako besteko energia egongo delaren estudioa, dokumentua ikusi nahiko genuke. Eta nork mantenduko ditu plaka horiek eta nola eskainiko da lizitazioa? Zenbat diru inbertituko da? Hori uste dute txartoz banauen, hemen berba izen dela aurreko legealdian, iminiko zirela plaka hori ez da berri, aurreko legealdian hori komente izen da behin baino gehiagotan.
Ez dakiz ze batzuk. Gauze bada komenteta ingo direzan gauze pilo bat, eta beste gauze bada paperetan ekartea eta hori aurrera atatea. Hori gauze desberdina dire. Hemen bota aldo guz gauze asko, gero ez direnak errealidadeak ingo. Hombre, guk hemen komenteixen da... Datu horrek, zenbat plaka jarriko diren, zenbat kilobatia sortuko diren, zer Ez que laguntza bat... Hori pasatu zen, hirigintzako batzordetik pasatu zen. 2021 batean. 2021 batean, ez da dirizien, urtakabukean, azkenengo bai, abenduan igual. Eskatu zen diru laguntza bat, pide agaz. Pero eso pasó por comisión. Bai, esan doztie... Ez dakit. No me suena, benetan, niri a mi no me suena. Dokumentazio hori dana... Eta justo ondan teknikariak licitazioa prepara. Pasó por comisión y por pleno. Que no me suena de nada, por eso te digo. No me suena. Baiko izan dozko horretan, osea... 2021 bateko abenduen izen zan, eta... Expediente zenbaki edo esteko zu, ez da? Diru laguntza bat egon zan. Guardo todo. Topeneike. ¿No? Bai, meseros, gube topetako, a ver qué pasó de por pleno, y ahí estaban todas las condiciones que... Baldintza guztia. Osa, berez pase zan. Bai, egoen ideia bat, eta egoen aurrera botateko... Baitu gure dugu zer pase santa zer ez? Base gauza da pasetea zeu zer holan, eta beste gauza da pasetea proiektu bet. O sea, me hace raro que no tengamos el proyecto buruen, ez dakit, que igual anteproiektua pasatu zen. Edo ideia bat, edo ez dakit, edo estudio bat, edo ez que ez da barrein. Eskatzeko, irizala gitxi gora berako anteproiektu bat. Eta hori nabizan licitazioa preparetan. Baina, karo, gero bai teknikari tenpara berdabe, licitazioak luzerako prozedimentuak dire, eta... Ez que azkenan ez da, ingurumeneko geusek ez dire egun betetik bestera bez iten, horreke eskatu zen diru laguntza bat, eta ganera ustot diru laguntza potentea ustot zala, gastuaren eta horrek be murriztuten dugu zuke lehen komenta dozunak, azkenan bai Zamudioko udalak hainbat proiektutan sartzeko aurreko alkatearen eta bere taldearen esker, holango diru laguntzak bai lortu egin dira, eta horrek gure dugu esan, guk be diruaren erantzunkizuna badaukagula, seguri subentzino bat ematea hori aurrera ateko gure dugu esan gure alkatatik diru gitxa bat arraten dela, eta hori be bai kontuan eduki behar dela. Eta nik uste dut ingurumenaren ari hau, bere garrantzia eduki behar duela, badakigu adibidez lehen komenta izan dugu zen hondakinen geusekaz aurrera pausuak jarraitu behar dela, eta gobernuko udal talde honek garrantzia eman gure dutxo. Horreri ikusite zelango exigentziak etorriko direzen, eta zelango bidea niongo garezen. Hemetik eta urte batzutara, arratoian eta geuse bai, hemetik dator. Azkenan geuse asko datoz horretatik, eta beste aria batzuk, bai mankomunidadetik edo hemetik, pentsetan genduan apur bat nahiko osatuta zegoela. Eta ingurumeneko batzordeak ez dugu ekingo adibidez herritartasunak ekingo duen volumena, klaro, esetz. Bai horrek ez dugu gure esan importantia edo garrantzi gitxia horitek honek. Horregaitik esan dutxut ez dakit ekonomikoki karo hau edo garesti hau izango dela, bai emon bardako dekon garrantzia, eta hori aldaketa bat iten dugunean ez dakit argiena edo plaka solarrak edo komunidad energetika edo beste instalazio batzuk de kotxe rekargable edo holango proiektuak iten direnan gure dugu bide honetatik joatea. Bai, gu horren alde gauz, eta pentsetan dugu ganera energia berriztagarriak herrien ipintea garrantzizkoa dela eta beharrezkoa, eta gero eta gehiago joan barko gara ipinten. Gure harridura izan da, informazio hori hemendik ez pasetea, batzordeetan ipinten zegoelako ez dagoela garrantzi nahikoa duen gairik, benetan garrantzia badekie, egin dezagun berba horren inguruen. Deialdi batzuk ez dira konbokatu, bakarra konbokatu da ingurumen batzordean inguruen, eta benetan badeko lango garrantzi eta garrantzi horremon nahi badotzegu ez, ingo dugu berba horren inguruen. Baina gero aldi berean zuk esaten duzu, ez dugula okingo horren besteko pisua. Orduan, zelan justifikatzen da... Ez pisua. Beste batzuk,
lan handiago okiko deuriela edo bilera gehiago konbokatuko direla horren beste batzuen inguruan. Orduen ez dugu ikusten horrek justifikatzen duenik batzorde berri hau sortzea suposatuko duen gastuagaz. Garrantzia ez dutxoku kentzen badekolako handie, baina batzorde berriak sortzeana ez dugu oso ondo ulertzen. Eta gero, aipatu otzuten esaldi hori, 7 eraikuntza guzti horientzako behar besteko energia egongo dalaren estudioa eginda dau, benetan ziurtatzeko aldizkari horretan indu zuen moduan? Ba, me imagino hori anteproiektu beten egongo dala, baloreta egongo dala, eta hor sartuta egongo dala. Bai, nik ez dut esan garrantzi, ez dakiz eran esan dozun, ontsastu azte hitze. Pisua, klaro, ukiko deuela. Bai, dinotxutena da, ez deuela ukiko hainbesteko beste ariak deki esan hainbesteko batzorderik, batzordeak adibidez herritartasun batzordan badakigu urtero pasetan direla aktibidade batzuk eta badakigu pasetan direla elkarte asko eta badakigu hirigintzatik edo lurraldetik, territoriotik paseko direla hainbat obra eta hainbat gauza. Ingurumeneko erabakiak ez dira momentu betetik beste hartuten. Ez da hain ingurumena, ez da hain askar, ez da gai bat betetik beste hartuten direzen erabakiak. Horregaitik dinotuz, izu eukiko deuela, bai eukiko deuela gitxi hau, batzorde kopuru gitxi hau, bestak askonpareta. Uste dut bardin esan dugula. Eta, benetan ingo badugu inbertsio bat honetan sinesten dugulako, dekogun arduragaz ingurumenari garrantzi emon behar dutxegulako, bat dauz behar eta helburuak zehaztuta idatzita dokumenturen baten ikusi nahiko genituzke. Eta gero zoztezu erantzun, igual, pasedatzu, zelan funtzionatuko du plaka solarran asunta bateriak egongo direra ikuntza guztietan, fakturan deskontu bat izango da? Hori egia esan da, teknikari esplika izango dutzu. Teknika baterik ez dira egongo, baina. Izango da, generación de energía eta gero descuento de la factura. Momentu konsumitzen da. Hori conectado a la red. Bateriak ez jartzearen azalpen teknikoa da, berez plaka solar baten biziraupena 25 urte. Osa, garantia guztietek 25 urteko minimoko biziraupena, baina bateriek gehien jota deki esan bar. Orden, klaro, berez, gero bai bateria horrek birziklatzerako orduan prozesuak ez diren guztiz. Ez da guztiz konpensetan bateria hori birziklatzeak sortzen doan inpaktuagaz bere bizi iraupen guztiak. Orden, hondik arren bateriakaz ikerkuntza prozesuan dagoen kontu bat dalez, momentuz erabaki dugu bateriarik ez jartzea, baina horrek ez dutzu atea izten etorkizu batean jartzeko bateria eta soluzio ekologiko ez jasangarriago bat dagoan momentuan implementatuko arazo hori. Orduen aldizkarian agertzen den esaldi hori eraikin guzti horiek errepikatuko dut, badezpada polikiroldea, futbol zelaia, frontoia, udaletxa, dintzuen etxea, gaztestazina eta eskola hornitzeko beste energia sortuko da, hori ez da egie. Hornituko dira guztiz honegaz, zegoelan ulertzen da, eta esan duzue, fakturan izango dela deskontu bat, energia bat sortuko da, lako bateriak ez badauz, ez dira hornitzen guztiz. Hornutuko dira euneko unean? Euneko unean posiblea da. Zuk ezin dozu energiaren prebizio bat egin, da just in time total. Energia da just in time produkturik eta ezagunena. Zuk ezin dozu inoz prebizio bat eukian dozu, baina euneko unean ez dozu inoz eukingo euneko zurtasun bat. Hori da azkenan komentetan dagune, horrelako esaldiek que llevan a... Como la interpretación. Hori da. Baina argi dago, estimazio bat urenda dago zala, eta estimazio horrek ez direla erosolako bat. Bai. Bai, zelan esaten diren geusek eta zelan salduten diren geusek, basegero, la urte barru, etorko gare hona, goiz fortinek moduen, pago por generación, propaganda izen zala, hori que vamos hornitu ez dakiz zer,
ez dala izango bardine, horrekaz gauzekaz nire ustez kontu zibili bar garela, batez be hori herritarren gana helduten dalako, lehiduten deurielako eta pentseten deurielako gero hori izango dela, eske nuestro ayuntamiento es más verde del mundo. Dire kontzeptu oso ezberdinak eta kontu zibili gara batez be ingurumenen dauzen batez be terminologia askogaz. Hori beste hornitzeko kontuz, ez, generako dugu energie, honega zingo dugu, ez dakino, eta konpentseko dugu, dauz beste terminologia asko botateko. Hori da, esaldi horregaz, pentsetan da, hori izango da autosuficientea, eta ez da hori terminologia. Azkenean... Inoz ezingo da, autokonsumorako ekipo bat bera ez da horregaitik unean, badakigu, dependentzia bazaren elektrikora, eta uste hori bebai... Horrek eusek uste dugu, bebai, azaldu barria eta oso garrantzitsua direla, bebai, azalduteko. Azkenean, lehen komentu moduen, gu, eta teknikariak ibili dira horregaz, eta azken punturaino zelango porcentaje dekien, ni ez nabaituten proiektu hori zelango porcentaje eraino dekon ez dakit, badakit, ingurumeneko pausu bat izango dela, eta uste dugu bai herritarrengan holan lan egin behar dela. Azkenan, herritarrei bai apurka sartu behar dakiez geusek, ingo direzen geusek, eta ez da segaitik momentu bestetik bestera jarri behar, datorren astean jarri plakak. Da, lehenengoa notizi bat zelan udaletxak dekola intenzino eta aurrera atarako duela. Eta gero bai, idazteko eran be, ez naz egoten, edo ez gara egoten justo azkenengo komor arte. Azkenan dau testu bet, agintzen da, eta ez dakit, justo hitz hori aldatuta beste bategaitik. Ez da hitz, zelan esaten diren gauzek eta zer salduten dan, azkenean hori helduten danean etxera da, zeuze salduteko, herritarreri. Azkenean, komisio bat indan, ingurumena udaletxa horregongo dan buru belarri, eta gero, salduten diak olako gauzek gero ez direzenak egiek. Politika egitea, bebai. Hori da, azken baten, horrek gauzek udaletxean izenean doaz, eta kontu zibile bargare gauza horretan, gure ustez behintzat. Eta nik deko gauza bat esateko bestalde batetik zelan hori komisioan ingeruen, ez da? Azken baten pentsetan dugu, horti paseko diren gauzek ez direzela proiektu potente bategaz, ez dagoela una hoja de ruta zeuse segituteko, izango da, a ver lo que viene, eta ia esan atetan dugun. Eta pentsetan dugu horregaitik, ezala beharrezkoa, komisio bat ingurumenari garrantzi emoteko. Hau da, azte klima, hori kulturatik paseal zan bazera, ekintza bat beste asko moduen. Edo, adibidez, plakak instalatzearena, hori urbanismotik paseko da. Bazazkenan hori obra bat da. Orduen, irigintza, ingurumen komisioan ez badire, erabakiak hartuko, edo ez badiren proiektuak aurrera atako, edo eztabaidatuko, edo holako gauzek, da espazio bat totalmente inservible gure ustez. Zagaitik, etorko dirako gauzekin de, eta azkenean izango da tramite bat, ados edo ez ados. Orden, hori ekiditeko, pentsetan dugu, komisioa ondo zala. Bai, hori ez badin izango bere funtzioa, ez teko zentzurik, beste komisioa kobretea diratzi zinagotzik, decir, ados, kasu honetan azte klima, da adibide bat, bai, izango da beste gauze bat. Horrekin pentsetan dugu dela, dirutze bat, gauze horretarako, tramite baterako. Hori da gure kritika. Nik uste dutena da, jago apurbe bai, beste instituzioetan, da momenturen bat, non adibidez ez, eman komunidadean. Badau, berdintasun zail bat, edo berdintasun aria bat, da beste euskarazko aria bat, eta ingurumena ez da bakarrik plaka batzuk jartzea, edo ez jartzea, edo itea obra bat, edo ez itea beste obra bat. Badauz planak, badauz helburuak etorriko direzenak eta gerota exigentzia handikoak izango direla herriarentzako, lehen egoan plan agenda 21, beste agenda baten sartuta gauz eta beste baten sartute egongo gara. Azkenean, ingurumenaren aria hori ez da bakarrik. Plaka solarrak inengo dugu, egunean ornituko dugu egunekoan 75. Justot, udaletxeak zeuzertik azteko bere garrantzia eman behar dakola eta hori garrantzitzat hartuta lanean jarraituko dugula. Eta plan horrek udaletxean be aktualize behar izango direzela. Orduen, usteot aurrera pausu handia izen dala,
ingurumenari bai bere garrantzia motea, ze dinotzutena, gero eta exigentzia asko handiagoak egongo dire zentzu horretan, eta dinotzuten ez da bakarrik obra bat itea, insonorizetea edo ez, edo hondakinak garbituta ez, plan asko dauz, proiektu guztietan txartu behar dire ingurumeneko txosten asko, badau nondik ibili. Asuntoa da, gure ustez, batzorde bate ite horretarako edo sortze horretarako, ez dutxola moten garrantzi gio, baizik eta dala aurpegi garbiketa bat gure ustez. Azken baten horrek eusek garrantzizkoak direnak, beste komisio batzuetatik pasea da, beste bilera batzuten, ez dakit, eztabaidatu aldire horrek planak, bai ezke oinarte, ez da paseu plan bat bez, ez eta ez bakarriko ingo lau hilabete, bakigu dauela egintzaldi oso bat aurretik, ez da, bai aurreko urteatan bez, esan paseu ez bez, plan bat bez, proiektu bat bera bez. Eta gonda adibidez, zaborra natori guztiek sartu alko zanolako komisio baten. Eta okin daulako proiektu handi bet, izen zaren moduen, Oizfortzinako proiektu, izen zala proiektu oso potente bat, esanin ingurumen batzorde bat horretarako. Orduen, betxetan dugu, garrantzi emoteko, ez dala behar gure ustez komisioa sortutea eta barri doinot. Beratzi zinagotxik, komisio hori beste €125 kobretea. Beste komisio batzuetan sartu albadan. Hori da gure zera. Hauin, esaten magostezu, Zamudio Udalak dekola una hoja de ruta de la leche proiektu, ez dakize proiektuaz, eta ez dakize proiektuaz, bat Europatik, beste Eusko Jaurlaritzatik eta beste bat. Zamudio Udaletik, ulertan dut komisio bat egotea, eta gai horrek bertan tratetea. Bai, kasu honetan, pentsetan dugu, eta nos suponemos, holako gauzat izango gala. Eta bestela denporak esango dugu, urte bete barru, bosekarko dugu gai eta egotako gu, ez dakit, igual, 6 komisio egon diren eta 6 gai egon diren. Ez dakit, ojalá nos equivoquemos eta egotea, holako proiektu potente bat, ingurumenagaz lotute, Zamudion, herritarrentzako, eta izango zen oso polite, bai, gure zarantza dekoguz, kasu sasentzu horretan. Nik esan duten, azkenan uste dute ingurumenezko gauza honek bere sasoian mankomunitatean euskarako zaila sortu zen, eta hildo horretatik hasi izan lan egiten. Momentu beten, ja egon behar da, non bere garrantzia egon behar dakon, eta aurrera segir. Galdera hau, personalaren ingurukoa da. Udalaren martxa egokirako beharrezkoak diren lanpostu batzuk utzi geratu dira eta aldi baterako, akzidental, beteta daude. Zehazki, idazkaria eta diruzainarena. Lanpostu hauek gaikuntzakoak dira eta badakigu ez dela erreza jabetza betetzea. Baina badira, bideak modu egokian bete ahal izateko. Izendapen akzidentalak, naiz eta legeak dioen titulazioa bete, urgentziazko egoerak, opor, baja sasoi laburrak betetzeko eta minimoak betetzeko izen beharko lirateke. Gure kasuan, lanpostuok betetzen dituzten langileen postuetarako beharrezkoak diren gaitasunak ez dute zerikusi askorik betetzen ari diren ardura eta ezagutza tekniko handiko lanpostuekin. Idazkariaren kasuan ez da horrenbeste denbora, baina aurreikusten zen, eta diruzainaren kasuan urtebi baino gehiago dira ordezkatzeko denbora nahikoa gure ustetan. Gainera, ordezkapen akzidental hauek, hainbeste luzatzeak, beraien postuan utxunea utziko dutela pentsatzen dugu. Beraz, santu bat jantzi, beste bat enazteko. Ze egoeratan dago egun lanpostuen ordezkapena? Zelako gestioak egin dira? Komunikatu eta argitaratu dira ordezkatze prozesuak? Nik, egia esan da orain arteko dakizuenez, orain arte alkate bat ondat, oain beste bat hau. Ez dakit orain arte zelango prozesua jarraitu direzen, egia esan da pertsonalaren kontuan nik aurreko legaldian ez nuen eroan, eta ez dakit zelan eroan deben berak, edo zeu zer badakit, ibili dela eta metik bebai hemen berba inda, eta badakizue bebai teknikari batzuk ekartzea zaila dela, baina guk horretan lanean gabiz, eta uste dugu ez, gabiz horren atzetik. Badakigu idazkariaren kasuan, orain dala gitxi jubilatu den postua dela,
eta badakigu diru zainarena, habilitado bat lortzea, ez dela bat ere erreza. Dire postuak erantzukizunezko postuak dire, eta diru zaina baten edo atzetik bagabiz. Gero dakizuenez RPT berri baten atxan gauz, eta horrek eusek administrazioan ez direk harten egun betetik bestera. Pasa izan dazku bajandeko gula pertsona ekin dela ez deuz denpora plazuek ez deuz emoten horrek pertsonak ordezkatzeko. Zehazten zarenerako, bueltan deko zuz. Gero deko beste pertsona bat, bajan, tekniko de administración general dana, hori ez dugu ordezkatu bez, oin gabiz haber zelan ordezkatu aldugun hori bai, ez dakigu epe luzerako izango badan, edo ez. Diru zaina horren atzetik gabiz, azkenan ulertzen dugulako bai, diru zain batek azkenan ataratzen duen hemen lana, eta bere momentuan erabaki hori hartu bazan, zan udaletxak dakizuenez, bere ordainketa kasa aurrera bota behar duelako da, eta bere momentuan erabaki hori hartu zan, me imagino que horregaitik. Ezin duguna izan da udaletxe baten diru zainaren postua gutxik ez, ze ordea ostean udaletxari reklamazio asko sortu goiakon, eta hori ezin zan holan itzi, me imagino erabakia horregaitik izango zala. Gero idazkarien kasuen, badakizue aurrekoa jubilatu zala, eta habilitadu baten bila gauzela, horrek postuek ez dire fazilek lortuteko, ez da ordezkatzen egun betetik bestera, postu batzekoak izen bar dire, bere leuzedeko. Eta, printzipioz RPT hori negoziazio mailatan pasera, eta, uste dute horretan bebai ibilizariela, eta badakizue zer dagoen eta zer ez dagoen. Zikeran azkenengo urtatan uste dut hemen personalan kontuen berba indanean, zuek realidade ikusi duzuela zein dan. Eta horregaz gitzik jo. Ez duzu erantzun galdetuk hori. Egin dut kasu biren gainean, ez dut RPT-ari buruz berba egin. Personalan kontuen esan duztu? Ez kasu bi izan dire. Espezifiko bakarrik bi? Nik bakarrik gaitatu dut ez bi, ni besterik ez dut. Personal? Personalari buruzkoak dira galderak, baina kasu bi aitatu ditut. Izan da, idazkaria eta bestea. Eta honek ez dek zer ikusirik RPT-arekin, ze RPT-an dauz biak. Orduen horrek ez deko zerik. Beste izen da, normalean honek ordezkatzen direla, akzidentalki, epe laburretako gauzetarako, eta ez, diru zainaren moduan, darbazela, urte bi edo hiru ez dakiz emate temporadaroan ja. Ez, eta idazkarien kasuan, hile bi edo baino ez direla, baina, edo hiru ez dakit. Baina, ondino igual ez dugu denbora askori. Baina, galdera izan da, ia ze egoeratan dago gaur egun horren lanpostuen ordezkapena. Zelako gestioak egin dira. Komunikatu edo argitaratu dira ordezkatze prozesuak. Ze honek ordezkatze prozesu honek prozedura bat dauka. Eta badauz moduek ordezkatzeko. Badakit arazoak daudela. Eta badakit lanpostu teknikoak direla. Eta horrezegaitik oso garrantzitsua da beteta egotea. Eske nik pentsetan dut behar dan besteko prestakuntza duen pertsonak bete behar duela lanpostu hori. Eta bestalde batetik, hori justifikatzeko esan dutena da kubritzen dituzten, plaza hauek kubritzen dituzten pertsonak euren lana dutela. Euren?
lana, beste lanpostu bat dauke, eta ez dire ordezkatuak izen euren lanpostuetan. Beraz, zer egin dugu, jantzi santu bat, esan dut, beste bat erazteko. Hau da, beste lan bat betetzen badabiz, ez dabiz eurena betetzen. Ez? Hori da esan dutena. Ez dute beste bajan gainean berbain, bai pentsetan dut, ordezkapenak, bajak, ordezkatuak izen behar direla, edozein lantokitan egiten da moduan, eta ez 18 hilabete garrenean. Galdetuz, ia ez dakit zema denborarako izango da. Edo, urte bete garrenean, ez dakigu, ez dozu zetan jakin behar. Ordezkapen prozesuak hasi behar dira momentuan. Ze hori lana, bestela, hor gelditzen da. Hori, klaro da, guk lehen esan dutxuten, nik ez dakit orain arte ez naz hemen buru belarri etorna zenan, buru belarri bilinaz, bai ez naz egon denego, nik kontean dutxut, gu sartu garen zenetik, zelan gabi zen, personalan kontuen, horrek, postu horrek, zelan, gu dakizunez, eta ez da enpresa pribatutik atoz, eta gabi zaituten ia zelan aldogun aldaketa hori. Eskatu, ez dakite, boltsa batzuk ez dauz boltsarik, azkenengo, bitu zelan dagoen geuzea, azkenengo teknikaria tamen berbain duguna, azkenengo teknikari biak lanbidetik etorri direla. Osa, guot esan, nik uste horretan bebai, zaiak erakin direzela. Badino txut, oinarte indana personalean kontuen, ez dakit. Nik badakitena da, harremanetan jarri garela RPTA daroan enpresa bategaz, jakiteko ja zelan edo ze tramitein behar dugu zan, horrek postuek betetzeko. Dakizuen ez hemen, momentuz ez dago giza baliabidetako teknikari bat, eta momentuz nire lana da. Nik ez dakit zelan ekarri aldoten persona bat orden. Dakidana da, horren atzetik gabizela. Horretarako dauz teknikuek. Horretan gabiz. Eta badau, prozedura badau. Nire ikusteko lizkitena da, honetan oso transparenteak izatea, zera kontu handiz hartu behar dan gauza bat, ez? Eta orduen, esaten danean, ezke egitzen dugu eta ez dauz, eta saiatu gara, baina ezin izan da, eta ez da izer, hori, nik uste dut, hori ordezkatze prozesu hori hasten danean, jasota egon behar dela, gestinoak, noz, nogaz eta zelan. Zazte balio, ezke gehitu nion, eta esan zidan, eta ez. Zelan boltzak eta badauz, prozedurak badauz. Boletinean argitaratu beharrekoak dire hauetako batzuk, eta hori jasota egon behar da. Orduen, orokortasunetan sartzea holango gauzetan, eta holango lanpostuetan, lanpostu hain zehatzak eta eskakizun handikoak direnak, horrek dakar gero udaletxea, claro, dekogun egoera, ezin gara heldu danetara, ez da izer, ez da inor. Claro, emetik entzen baduzu, hemen iminteko, eta gero gaitasunak, ez? Nik esan lan dutxutena da, hilabete daro gauzela udal talde garriak, eta hilabete bat kasi zen da horretan gabizela. Hori gotatea zen. Esan dutxutena, azikaren ulertu dutxutia zelan dagoen personalan egoera. Ez. Horregatik esan dutxu zelan dagoen dana. Horregatik bera. Hori printzipio bat izan behar da, ordezkapenak egin behar dira. Hori klaro dugu. Danak, honenak bereziki. Gainera, diruzainaren kasuan, luzatzen ari da, pilo bat. Eta formulak dauz, horretarako. Urrengoa galdera da, bai? Eta hau ere, udal honetako zinegotzi hautatuak garen arren, gure etxeetako buzoietan zabaltzen den orain aldizkaritik jakin behar izan dugu, hau bai. Santibami auzuko Bilbabarri legez ezagutzen den inguruan, radar bat jarri dela, lehendik ere badago beste bat Elizalde inguruan. Aktibatuta daude,
nork kudeatuko ditu salaketak eta isunak. Zenbateko kostua izan du instalatzeak, eta zenbatekoa izango du kudeaketak. Honezkero, salaketak hasi ez badira ere, ez dakigu, arau hauste datuak egongo dira. Abiadurenak, kopuruak, eta eman ditzakezu datu hauek. Egia esan da, gai honeri buruz, deus egitzi esan hau dutzu, bakitan instale sala, bai aurreko legealdian instale esan, eta hori dutzutena. Ez dakite badeko nestekon edo zelan gestionetan da. Ni horren atzetik be, azkenengo detaile arte, bez, ez nau. Galdetuko dut eta informazio adekotenan, pasango txuet zelan dagoen. Bueno, creo que es ya la última pregunta, que se nos está haciendo un poco largo a todos. Poco tiempo antes de las elecciones, de una forma precipitada, se cerró la calle Arroncha para peatonalizar. La gente pregunta pues, cómo está ese proyecto y si también desde el grupo de H. Bildu nos vamos a enterar por el online de qué proyecto es, cuándo y de qué manera. Vale. Bueno, yo creo que en ese sentido sí se peatonalizó, porque entendemos que además, como bien decía el alcalde anterior, pues entendemos que peatonalizar unas calles justifican que el comercio que está alrededor pues también se fortalece. Y uno de los sentidos, aparte de darle mayor accesibilidad, de intentar buscar una mayor accesibilidad para el ciudadano en lo que es el casco urbano, pues uno de los objetivos era ese, ¿no? Que intentar fomentar un poco el comercio en esa zona y que fuera es una calle además donde transita yo creo que mucha ciudadanía para llegar por ejemplo al tren, al ayuntamiento, a diferentes sitios por donde hay que pasar, y es una zona muy transitada y entendíamos que era una actuación pues que había que hacer. Ahí creo que con ese tema tampoco he tenido tiempo todavía para meterme a fondo. Sí que es un proyecto que estamos interesados en ello porque entendemos que es un tema, pues lo que he comentado antes con medio ambiente, ¿no? Que se ha dado un paso, pero ahí ahora hay que seguir dando esos pasos. Entendemos que eso tiene que seguir haciendo sus pasos, pero en urbanismo las cosas no van de hoy para mañana. Ahora se peatonaliza y luego ya, en base a un proyecto, se decide qué actuaciones hacer. Estamos detrás de ello porque sí que somos parte interesada en hacer algún proyecto en esa zona, pero de momento no te puedo decir nada. ¿No puedo decir que no hay proyecto todavía? No, proyecto creo que sí que hay, pero no sé ni qué hay. O sea, no me he puesto, no he tenido tiempo para tanto. O sea, Simplemente nosotros nos queríamos también pues eso de que haya una intercomunicación, porque que nos vayamos enterando de este tipo de cosas, como las placas solares, cosas de estas, por el tema de Orain, pues al final nos vemos. Y bueno, también el tema de Orain, que nos enteramos tarde, pues porque, por ejemplo, a mí me ha llegado la revista del día 12. Sí. Es decir, entonces, no es decir, que si es un medio de comunicación, pero tiene que ser eficaz. Es decir, cada vez que no nos tengamos que enterar, pero que si nos tenemos que enterar, por lo menos que sea el día 1. Sí. Un poquito. Sí, está claro. Pero bueno, yo creo que en base a lo que comentas también, ese tipo de proyectos suelen pasar por comisión y por pleno luego, porque suelen ser proyectos bastante importantes y suelen pasar por comisión y luego por pleno porque hay que publicarlo y demás. La idea yo creo más que nada con eso es que, joder, en un sitio así, una zona que está peatonalizada y cerrada ahora, que da margen a hacer muchos proyectos diferentes, pues estaría bien ponerlo encima de la mesa porque quizás entre todos podemos hacer una zona, no sé, aportaciones, ¿no? Sobre todo, que es de lo que se trata. Más que nada, para que no venga un proyecto cerrado a algún lado y que se tenga que votar eso sin margen a decir, oye, ¿habéis pensado bien esto por esto, por esto? Igual no se os ha ocurrido por algún motivo. O igual vosotros tenéis alguna idea que a nosotros no se nos ha ocurrido. Que esa es un poco la cosa, ¿no? Porque es el pueblo, el centro del pueblo, joder, creo que lo vamos a disfrutar todos, ¿no? Entonces, más que nada por eso lo comentamos, para no enterarnos tarde y no tener margen de maniobra, como quien dice. Yo no sé, la verdad que no sé hasta qué punto está definido el proyecto, pero sí que vuelvo a decir pues un poco lo que he comentado antes, ¿no? Que los criterios muchas veces
de los técnicos, pues los tenemos que tener muy en cuenta. A veces los políticos queremos tirar también por una línea, los técnicos piensan otras cosas y bueno, pues hay que ver a ver qué es lo que ellos proponen, qué proponen las empresas que están especializadas en hacer este tipo de proyectos y en base a varios especialistas que va a haber detrás de un proyecto, pues nosotros tomar las decisiones. Pero entiendo que un proyecto de ese calibre, pues entiendo que los que ejecutan o los que plantean el proyecto y los técnicos que lo validan, pues que también, que no quita para que nosotros no podamos... Es más, Lander, yo te invitaría a que dieses opción al pueblo a que opinase, aportase, haríamos unas zonas, o sea, nos reuniríamos y debatiésemos de todo esto, que al final es el centro del pueblo, es lo que da la vida al pueblo y es lo que más muerto está hoy en día. Entonces, y donde vivimos. Como estamos a tiempo, a ver si es posible... Sí. A ver si es posible hacer algo más comunitario y participar o dar la opción a participar a todo el pueblo. Sí, hombre, una de nuestras políticas creo que desde el principio ha sido y va a ser, o por lo menos en la medida de lo posible, pues tener esa participación en la medida de lo posible, porque muchas veces técnicamente también, ya sabéis las dificultades que encontramos con todos los proyectos que hay, en este tipo de proyectos, sobre todo que son muy potentes. Entonces, tampoco te puedes permitir el lujo de estar haciendo una participación porque al final no ejecutas y al final, con todo el problema, uno de los problemas que estamos teniendo en el área esta en concreto es que los proyectos que se presupuestan para hacer hoy, dentro de un mes, pues, hay que actualizar o hay que... Entonces, claro, también tienes a nivel presupuestario, también tienes... O sea, no es tan sencillo como hacer una reunión y a ver qué... Quiere decir que tiene su aquel. Pero bueno, que sí, que cuando tenemos el proyecto, pues... Pero vamos, que de momento no me ha dado tiempo. También lo de los tiempos, porque la verdad es que el aspecto sí está, es positivo que se cierre, pero el aspecto ahora mismo que tiene da un aspecto bastante desangelado. Sí. Y un sábado a la mañana da miedo. La gente lo comenta y que parece que va a ser una bola. Y es verdad, yo creo que todos nos da esa sensación. Entonces, la premura un poco va en ese aspecto, ¿no? Es decir, en qué tiempos nos movemos y en qué plazos, porque pues, por evitar el mínimo tiempo posible ese aspecto desangelado de lo que estamos hablando, de una zona céntrica del pueblo. Sí, bueno, la verdad que yo creo que todos lo vemos y todos sabemos lo que vivimos en el mismo pueblo. Y vemos que bueno, esa zona se cerró provisionalmente de esa manera y bueno, pues estamos buscando igual alguna alternativa para poder, pues bueno, por lo menos esa zona de carga y descarga que va a estar garantizada durante un horario, pues bueno, por lo menos poder tenerlo de otra manera, ¿no? Pero son pasos que vamos a ir dando poco a poco en base al proyecto que también queramos o que haya o... Decías, Lander, el tema de que es de una manera provisional. Se podría, si el plazo es largo de ejecución, volver a como estaba antes. ¿Volver? ¿Cómo volver? Volver a abrirlo. La intención era priorizar, ¿vale? O sea, priorizar en el casco urbano, que la prioridad la tenga la gente que va a pie, ¿vale? Y junto con eso, pues todo el tema de accesibilidad. Cortar, está como está. No es que esté cortado, o sea, el acceso a vecinos, Sí, descargar, está. Claro, el tema es que si poniendo una valla, poniendo obstáculos, la gente se salta toda la torera, pues si la quitas, pues estamos en el momento ese de... No, yo me refiero a que si el tema de los plazos, no sabemos los plazos, y eso los plazos se alarga el tiempo. Igual si lo que es el tema de esto se ha hecho para fomentar el comercio, igual cuando lleguemos no hay comercio. A eso me refiero. Eso es una de las alternativas, he puesto un ejemplo del comercio porque entiendo que todas las calles peatonales, si hay comercio fortalecen, o sea, refuerzan ese comercio. No hace falta más que ir a ciudades grandes y todos los comercios están en zonas peatonales. Eso no es nada nuevo. Pero entendemos que no vamos a dar un paso atrás en ese sentido porque entendemos que es un centro, el casco urbano, donde
donde tiene que estar peatonalizado para el bienestar de la Sí, no, ciudadanía. en eso estamos de acuerdo. Ponerlo accesible para que todo el mundo pueda transitar. Por ahí pasa mucha gente que hace compras, que tal, que tal. O sea, hay mucho movimiento, entendemos que tiene que ser una parte. Y entendemos que, bueno, pues no sé cómo estará ese proyecto porque no he tenido tiempo ni hemos tenido tiempo para pararnos sí, con yo eso. puedo decir que, José Luis, que no creo que el tema de que el comercio vaya a desaparecer o pueda llegar a Como es la desaparecer, tendencia. la excusa sea Sí, el pero que esté cerrada la calle. No, porque, pero a ver, me refiero a minimizar los tiempos que se van a bueno, Sí, está claro. evidentemente eso estamos interesados todos. Me refiero que en cuanto a que si tienes que dejar a una persona, puedes entrar. Sí. Si la carga es excesiva, a nadie te va a decir nada porque entres. Que en ese aspecto no, decía en el tema de que se alargue el Pero tiempo. evidentemente estamos con ellos y todos queremos que vaya. O sea, no es una cosa que esté ahí que digamos, bueno, ya la retomaremos. Nik hemen gauza bat azpimarratuko nuke, eta da, zuk esandakoaren ildotik, apurre teknikoen eskure da hori. Ni pentsetan dut, askora ditzen dozu hori, teknikoena eta hori, badakit garrantzia dekola, baina nitzako garrantzi gehien dekona da politikoen nahia eta borondatea. Hau da, bai hori da, hemen da zure etxean bezala. Zuk zure etxean obra bat egin gure duzunean, zuk euki behar duzu argi zer gure duzun, zure sala non gure duzu ipini sofa eta non telebista, ez? Eta gero, bialduko dutzezu bat amateri lan hori egiten. Esan ez, bai nik hau gure dut. Gero berak igual esan gotzu, ametik ez argi ez hartzen da, bueno, bale, bai, ez, osea, aldrebez, ez aldrebez, Hori klaru da. Eta orduen, dinot, batzutan, igual argi euki behar da zer egin gure dugun espazio horregaz, ez? Eta horren arabera, etera teknikoa izen leike bat edo beste. Hori eurik egin beharko dute, hori bai. Baina jakin behar dugu zer egin gure dugun espazio horretan. Ez jakun gertatu, eskolatan gertatu dena. Hau da, egin dugula kriston espazioa, herriko lekurik onenean, herri erdien, eta beti egin izendana egiteko ez du balio. Hau da, beti egin izendana espazio horretan, izin da egin. Ze teknikoki ez dago horretarako prestatuta. Hori, hasieran esaten bada, gu gure duguna da espazio hau honetarako ere balio izatea. Teknikoek egingo dutzue hori, zuk gure badozu hori. Ez da egin, hipotekatu dugu, herriko lekurik onena, betireko. Nik uste dut hor berez proiektu bat egoala estalki bat iminteko, eta uste dut estalki hori jartzen danean, behin baino gehiagotan indugu bermamen, hori usoa bideratu halko dala igualmente horretara. Bai, eskenan... 200 metro kuadratuko? Ez, dinot, estalkia iminten danean, bai. Estalkia iminten danean, hor mailak eta alizengo diregin. Bai, alizengo da... 200 kilometro kuadratuko? Zer pesetan dugu 200 kilometro? Ez dakit, ez que igual neurtu beharko duz kuadroak egin, eta bueno, hemen 4 pertsona baino gehiago ez metro honetan. Edo eszenario bat monte behar dugunean, eta 3.000 euroko penguin bat sartu behar dugunean, eszenarioa montetako, izin izango da joan. Ze 3.000 kilo deko zen penguinak, barrure dugu da. Eta ez deko accesori. Hau da, esan gure dutzutena da, hori egiten izendana beti, geu, zelan ez zirela sartuten. Beti sartu dire, karpa montatzeko, markatu. Bai, karpa ez da beharrezkoa, montetako estalkia. Ez, bai, bardin da, eszenario bat montetako, edo autiek eroateko, edo ez... ¿Estoy confundido? ¿En qué estoy confundido? ¿En qué es lo que no comprendes de los 500 kilos por metro cuadrado?
No se pueden superar si tú pones ahí se va a poder hacer, escenario con baffles, por hacer ejemplo. un concierto donde entren 800 personas y se pongan a saltar. 800 personas igual ni Las antes. personas, si se ponen a saltar, primero, si las personas pesan 300 kilos y si No, todas son 300 no capaces- pesan. y si todas son capaces de saltar en un espacio de 12 metros cuadrados, pues igual, ¿no? Bueno. Pero cuando estamos hablando de 500 kilos por metro cuadrado, es 500 kilos por metro cuadrado. Sí. Eso significa que 12 metros cuadrados multiplica 500 por 12. Sí. ¿Vale? Sí, Son sí, 6.000 sí. kilos. 6.000, sí. Son 6.000 kilos en 12 metros cuadrados. Sí. ¿Sabes lo que son 12 metros cuadrados? Lo que ocupa normalmente un coche. Ujú. ¿Vale? Lo que pasa es que puntualmente en un metro cuadrado no se pueden, en un metro cuadrado no puede haber más de 500. Otra cosa es que tú repartas Mira, esos Manu, 6.000 perdona. en una serie de metros. Perdona. Sí. Tú sabes lo que se hacía ahí desde siempre, antes de hacer esa obra. Lo que se hacía ahí. Sí, lo que se había hacía. un patio donde se jugaba fútbol. Y se hacían fiestas y se hacían un montón de actos. Bien. Que no se va a poder Bien. poner ¿Qué? un Espera, escenario, sí se va a espera. poder poner. Sabes que se hacía eso, ¿no? Pero que se va a poder poner un escenario. ¿Quién te ha dicho que no se va a poder poner? Bueno, de momento, en 2 ediciones, dos veranos no se ha podido hacer. De momento. Y han sido restricciones técnicas, Sí. las que han aconsejado que no se haga. Sí, sí. Bien, entonces la pregunta es, si eso, cuando se hizo ese proyecto, al técnico se le dice, y esto, que aguante esto también. ¿Te lo hubiese hecho? ¿Te lo hubiese hecho? Escúchame, pero te estoy diciendo Y el que- coste no hubiese sido Alex, tan... Alex, Hombre, que el puede coste, aguantar, valorar que el puede exceso de aguantar. coste que hubiera sido, yo ahí no me arriesgo a meter porque desconozco la materia. Sí, vale. Entonces- Bueno, es igual, el pueblo se lo merece tener un espacio ahí en el centro del pueblo Alex, que se puedan hacer yo ese tipo de sí, cosas. A ver, puede aguantar. Además que actualmente los escenarios que hay apoyan puntualmente Sí. y luego también hace falta saber cuántos kilos tiene que aguantar. Pero tú no puedes decir, no, es que claro, si tú repartes esas cargas en los metros que son necesarios, puede aguantar tranquilamente. Pero, Manu, ¿y no es más fácil hacerlo antes y decir, oye, y que se pueda montar un escenario y que pueda entrar una sandwich, que es lo normal, en una plaza donde se hacen Habrá que poner actos? un límite. ¿Pero qué límite? Un escenario, no te he dicho un escenario de 3.000 metros. Pero una, Escenarios se pueden montar, en concreto, ciertos escenarios no. ¿Ves? Ya estás limitando. Pero yo te digo, ¿pero por Pero qué? te va a pasar siempre que tienes abajo una zona abierta, que tienes un espacio abierto que es un Pero parking joder, público. pero vamos a ver, pero que tú sabes para qué se usaba esa plaza. Y ahora no sé, estás poniendo limitaciones a ese uso. pero Entonces, eso es porque no se ha hecho Eso dices tú, Alex. claro. Vale, estamos bueno, pues poniendo ningún tipo de para limitación. nosotros era una No se buena han podido. alternativa poner un parking subterráneo. Se puede poner el parking, ¿quién ha dicho que no? Se puede poner el parking y se ha puesto, y para nosotros lo prioritario era poner una cubierta Y se va. que pudiera, el Ayuntamiento de Zamudio destinaba mucho dinero todos los años a poner una carpa para que se celebrara esa fiesta. Entonces creo que a nivel de recursos económicos lo que hemos tratado de hacer es poner una carpa, o sea, poner una cubierta para no tener que gastar en carpas. Entendemos además que las carpas, si se pone la cubierta, no hay necesidad de poner carpa porque la carpa se ponía en caso de que lluvia, con lo cual entendíamos que no iba a ser necesario y que en un plazo medio íbamos a amortizar la obra, por lo menos la cubierta, y entendemos que no se van a poner ahí unos escenarios de festival. Y Se va a poner la que se ha puesto el día, en esas 2 ediciones que comentas tú, se ha puesto un escenario que es totalmente... que se puede poner. Tengo una pregunta. Estás haciendo referencia a que los técnicos han dado, os han dicho que no se podía. No sé si los técnicos o los políticos. No son los técnicos, al final No, pero es que has dicho que económicamente... técnicamente se ha echado para atrás durante 2 años por requerimientos técnicos que no se podía hacer allí la fiesta. Bueno, eso lo han dicho los políticos. Yo no sé si los técnicos Yo no. he entendido hace un momento que los técnicos, ¿sabes? No, por requerimientos No, por técnicos, requerimientos pero técnicos. la comunicación ha llegado de un político. Yo no sé quién ha dicho. Evidentemente, pero si yo si te digo que técnicamente no se puede es porque Bien. algún técnico, alguna aparejadora, algún arquitecto Vale. me lo ha dicho, ¿no Sí, sabes? sí, bien. No, yo podré tener conocimientos luego que tú los des por válidos o no. Y cuando se ha hecho referencia a esos requerimientos técnicos, para nada se ha hablado de los escenarios, ¿eh? Se ha estado hablando continuamente de la carpa, ¿vale? De la carpa. La carpa apoya puntualmente en zonas. Si tú consigues una carpa que reparta, en vez de en un punto en concreto, en varios, pero no hay ahora mismo los soportes que sujetan las carpas que no van ancladas, no abarcan esas zonas.
Todavía no tenía. Tendríamos que comprar una comprar carpa, esos- ¿no? O tendríamos que comprar un escenario que tenga un Específica, punto diferente específica para ese suelo. Estábamos hablando de suplir una Bueno, actividad. No, pero no, el tema es que para poder... Es que no vamos a discutir mucho más, no vamos a discutir mucho más, pero veremos si en adelante se permiten usos de esos para mucha gente, no sé qué, y teniendo en cuenta en el lugar donde está. Pues también es Es que verdad, por también- eso creo que hemos perdido una oportunidad. Alex, bueno, hay un proyecto hecho ahí. Hay un proyecto... Pero se vuelvo va a repetir, dedicar. el proyecto se encarga. Y yo quiero que me hagas esto. Yo creo que sí, pero que al final, yo creo que al final eso se va a poner en la cubierta y las actuaciones que se hacían antes en esa plaza se van a poder Se van a seguir poder haciendo y realizar. se van a poder realizar. ¿Y cómo metes ahí un coche para descargar mesas y Y sillas? Yagoba, ¿cómo metes un coche en esta plaza, Miquel Zarate? Hay O sea, escaleras. sí, hay escaleras, No pero hay ahí nada para también, coches ni allí para también. Pero hasta Y- dónde No se joder. puede montar nada. hasta dónde hay que ¿Cuál? poner el coche. En la plaza de arriba, si tú vas a hacer un evento para descargar cosas, ¿cómo metes ahí? Joder, ¿y cómo metías en la Aquí plaza? tienes accesibilidad. Sí, ¿y cómo Pero es que es metías, nuevo, pero es que ¿cómo es metías nuevo, en la es que es cultura nuevo. hacia la parte de abajo? Pero es que es nuevo, pues Igual. por la puerta se metía. Eso es. Por la puerta se metía. ¿Eh? Por la puerta abajo. Por la puerta abajo, ¿de Claro. dónde? La que da La que da el Bilbine. La que da Al al Bulego. Bulego, la que da al Bulego. Sí. Vale. Por esa entrábamos. Es fácil. Sí, Y entraba. había accesibilidad hasta la otra Y la punta. Fenway se entraba por ahí. Sí, pero ahora si hay alguna necesidad, pues si la necesidad lo requiere, Es que está bien. hay tres, Está hay bien. aparcamientos La ahí. plaza Si vamos a tiene hacer una calles, no es que actuación, tengamos que cruzar habrá que tomar la 7 decisión que hay que calles tomar para para ir. No, no, Es tan, Lo que es tan tienes fácil acceso. como meter Pero una la ambulancia. Fenway robado. Una la ambulancia. Fenway se ha usado robado. en esa Es que no tiene por qué situación tener acceso. No, para no tiene, para pero poner podía la tener. carpa. No tiene por qué tener, pero podía Pero tener. ya está Poder hecho. tener, O sea, no, pero voy a tener. sobre algo que ya Acceso a la está plaza hecho. está, o sea, tú Ya. llegas ahí con un camión al parking y Claro. desde ahí puedes subir a la plaza. Manu, es que ya está hecho. O sea, ya está hecho, ya es... Aparte de que ya está Está hecho, hecho. ¿no? O sea, Pero sí, sí, ya está. Yo creo que por donde iba Alex es que si al final un proyecto se deja al 100% en manos de un técnico, que no se llegue al 100% de dejar el técnico. Hombre, eso estamos de acuerdo. ¿Por Eso qué? estamos Porque de al acuerdo. final puede que llegue a pasar pues, este caso. Sí. Entonces, lo que ha intentado Alex es relacionar un uso que se ha dedicado a los técnicos cuando luego, a la hora de un uso, va a hacer los técnicos. Eso es a lo que yo creo que iba Alex y ha enfocado a la pregunta que he realizado yo sobre el tema del proyecto de la Pues calle sí, Borracha. pero bueno, yo no sé. Entonces, es por eso, que al Sí. final, cuando llegue ese momento, pues el tema de... En eso estamos de acuerdo, pero yo lo que te quiero decir es que para hacer ese proyecto, la persona, el político que haya tomado en la anterior legislatura la decisión de hacer una cosa así, a lo mejor ha estado pensando que con la cubierta se cubrían las necesidades, que no era necesario hacer un exceso de gasto para meter más material, porque más material se ponía exclusivamente para poner la carpa y con esa cubierta va a quedar aprovechada, y además pensó en poner una zona de juegos para que sea de disfrute, por ejemplo. O sea, ya es otra alternativa más. Aparte de solucionar que en carpas a medio y largo plazo vas a tener amortizado con la cubierta, das otro servicio más. Entonces yo creo que la alternativa ha sido buena. El técnico no le ha dado la idea de qué poner ahí, estamos de acuerdo, pero el técnico le ha dicho, oye, igual no te compensa meter todo lo que tienes que poner, porque yo creo que el costo era muy superior y todo no justifica. Aquí estamos también para mirar el dinero. Entre ellos la parte interventora y la parte económica. Y creo que muchas veces el hacer un exceso de gasto no justifica el poder poner una carpa. O sea, el Ayuntamiento de Zamudio tiene que destinar, no sé, imagínate, 400.000 euros o 500.000 euros para poder colocar una carpa cuando hay otra alternativa. Pues no, entiendo que ese criterio sí lo tiene que marcar el político. Pero entiendo también que la parte más técnica es el técnico quien nos tiene que asesorar a nosotros. Porque nosotros estamos aquí, pero no entendemos de lo que entendemos, no entendemos tan a la materia como lo entienden ellos. Y para eso están. Y creo que son profesionales pues que hay que estar con ellos. Por lo menos mi manera de gestión es estar con ellos y hacerle un poquito también, tener en cuenta la opinión de ellos para poder tomar decisiones. Porque creo que son los que conocen todo esto. Sin más. En cuanto al número de gente no va a haber ningún problema. Estamos hablando de 500 kilos metro cuadrado, ¿vale? No, yo no, déjalo. El metro cuadrado, Que yo no lo veo, que es diferente. Digamos, por favor, eso. los que cabe. Si quieres seguimos luego. Sí, vale. A tomar café o algo. Yo creo que expreso la similaridad. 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 Yo creo